Naiz irratian, bigarren kafea. Ongi etorri bigarren kafearen 107. saiora gaur abenduak 3 ditu, euskararen eguna da eta guk ospatzeko saio euskaraz egingo dugu. Aizu Iñigo gauzatxoa. Guk egunero egiten dugu euskaraz. Bueno, baina batzuetan efemerietan jartzen dizkidazu izenak ingeles edo frantsesez eta ez dakit hizkuntzetan ari zareten. Ba gaur efemerideak eta kantak guztiak euskaraz. Atera zuen Spotify zerrendak. Dagoeneko mundu guztiak elkarbanatu du sareetan aplikazioak sortutako abesti entzunenen zerrenda. Begiratu duzu zuena? Nire esan dit, euskal musika, euskal indie eta euskal rock direla gehien entzuten dituan generoak. Hortik jarri dezaket zerbait. Saiatuko gera imaginatzen, oraindik izara kendu baino lehen, ez ezagunako tegare. Ez daukagun auki nahi gabe, ta enaiz inola ere, gure txeko atea zaztuko. Goiuri posi daukagu. Jakina? Ez da ondo aterako. Zezaia afinatzean hola kaskoa jarrita, Bani begiratu dut, eta esan beharra daukaten nagoel oso ados hemen jartzen duenarekin. Asuntoa da, kontua da, nire Spotify kontua eta bigarren kafekoa konektatuta daudela. Eta orduan zuek hemen jartzen dizkidazuen abestiak ere agertzen zaizkidala. Ai, gaxua, Iñigo, zure bizitza inbaditu dugu. Aizu ezintzak eixatu, guk oso guztona daukagu. Bai, nik ez dute kontrakorik esan, Ba begira, nik asko entzun dudan abestietako bat hau omen da. Abestitzarra, Zaporeaoan korapiatzen jarraitzen badugu, ez du jakingo nola askatu, korapiatzen jarraitzen badugu. Ikusten Iñigo, abesti hauekin bai gustora, Hala ere, mutur beltza naizela esango didazu, baina ze txapa idian ematen Spotifyko zerrendarekin, Bai, egia da. Googleek zure urteko bilaketak zerrenda egingo balu, ziur hori elukela inork partekatuko bazpare. Arrazoi. Nei lotxa pixka bat ematen dit, baina nire bilaketen zerrenda horrelako alitzateke seguro. Nola egin arrautza frigitu perfektua, ze zakarrontzira bota behar ditut lentillak, edo zenbatero ureztatu behar dudan aguakate ondoa. Zer glamur gutxi. Eta gaina ustet, oraindik naizela gai galdera hoiei erantzuna emateko. Badakizu orain dela 5 minutu zertan ari nintzen pentsatzen Googleen jartzea, zer egin orkidea bat urez pasadugunean. Eta ez dizut zuri errua botatzen, Goiuri. Bale, Ez baino, badugu orkidea bat oso polita Bai. lokalean, eta guk astean behin ura jartzen ginen, ala esan zigutelako, eta astean behin akasur gehiegi da gure orkidearen zat, ez dakit banik. Baina tira, gauzak bian Nire etxekoa ere antzera dago, bai, nik ere Googleen alakoa biratze ditut. Eluiar orotariko euskaliztegian edo raen bilatutako gauzak ere ikustekoak izango dira. Egun hauetan kazetari batek algun kaso isolado esan omen zuen telebistan, eta Twitterreko euskaldun asko identifikatuta sentitu dira. Zenbat euskerakada eta erderakada konturatu gabe. Bueno, nik gogaratzen dute pixukideekin Iruñan, haiek erradunak ziren, eta nik etxea dejaba la casa txukun, esaten. Eta barraite zuten, netzako txukun zan. Ez da bit, ordera, zulago zerbait izan zan. Bueno, euskararen egunean behintzat saiatuko gara horrelakoak ez egiten. Haize euskaltzen dira, zuk ez duzu oraindik aukeratu zure abestia? Abentxean, ere Spotifyko artista gustokoen artean, daude 5. 4 ikaragarri identifikatuta sentitzen izena eta benetan ala behar luketenek. Eta badao bat, ez dakit nondik atera duten, baina hoien artean, atzo gurean izan zen Iker Lauroa dago.
Baina hori ez da... Bat hori, ez da? Bat hori. Ez, noski. Ah. Jorge Drexler da hori. Eta gustoko dut Drexler, baina ez duten beste entzuten. Baina Iker Laurua bai, eta bere kantu baten zatitxo honek, letra honek, mugitzen dizkit barrenak. Berrizu, baina gogoratu arren, dantza bat zordidazu, inoiz idatzi ez nuen, balsonen melodia. Azken dantza bat. Ez nuen hemen lotura bat egin nahi, baina konturatu naiz Iker Laurobarekin azken dantza bat kantu hontan kantuan ari dena, Sara Azurza dela. Eta Sara Azurza bihar izango dugu gurean bideoklip eta kantu berria bere ibilbideko bombazo bat erakusteko eta orkesteko, eta hementxe izango dugu primizian Sara Azurza bideoklipa ikusi dugu, zuek oraindik ez, eta wow. Bueno, Euskararen eguna gora, Euskararen eguna bera, bueno, jatorria ere aipatu beharko dugu, ezta? Bai, esan, akaso egongo da oraindik ez dakiena zergatik ospatzen den gaurko egunez. Seguro egunean behin aplikazioan gaur hori galdetzen dutela. Oiana, kontatu txoin, apuntakatuko ditut. Nola guaz egunean behinean bigarren kafeko zerkapenean? Balik atzo 10:00, no! Eta zenba garantzaz? Inigoko beto intzu. Zuk hartu apunteak, Bai, apunteak. a ber. Venga, ba. Euskararen eguna guztiz lotuta dago Xabierko Frantzisko deunarekin. Amen. 1552ko abenduaren 3an hiltzen Frantzisko, eta koinairak dioenez, hil aurreko azken hitzak bere ama hizkuntzan izan ziren. Hots, euskaraz? Txoin, zurtetan? 1552. Vale, ya está, fitxerora. Jarraitu mesedez. Data gehiago. 1959 urtean, Eusko ikaskuntzak Euskararen nazioarteko eguna ezarri zuen, baina Estatu Espainiarretik kanpo bakarrik ospatu zen, hemen zegoen egoera politikoarengatik. Ameriketako zenbait lekutan eta iparraldean ospatu zen. Eta data batean instituzionalizatu zen egun hau, beste data batean hemen. Txoin, data. Apuntatu ondo. Bai. 1985 Eusko Jaurlaritzak eta Euskaltzandiak bat egin zutenean, bai? Beste data bat. 2016an Nafarroako gobernuak lehenbiziko aldiz Euskararen nazioarteko eguna eta Nafarroako Foru Erkidegoaren egunaren ospakizunak jaiegun berdinean eta ofizialki ospatu zituen. Bai, eta Nafarra askori grazia handirik etzien egin, baina horiek Zigor. ez dakit Nafarrak ote dire. Wow. Eta hemen jakin beharreko beste datu bat, Burgosko prozesuak 50 urte betetzen ditu gaur 1970ko abenduaren 3an, Burgosko auzitegi militar batean epaitu zituzten 16 euskal herritar. Horietako 6 heriotza zigorra eman zieten, eta ondoren zigorra ordeztu zieten 30 urteko kartzelaldiarekin. Gainerakoei 70 urteko kartzela zigorrak eman zizkieten. Etaren inguruan loratzen ari zen borroka ito nahi zuen frankismoak, baina ez ustean belaunaldi baten pizgarri izan zen. Euskal gizartaren mobilizazio handiek pisu handia izan zuten hurrengo hilabete eta urteetako gertakarietan. Abenduaren 4ean, Frankoren ministroen kontseiluak salbuespen egoera ezarri zuen Gipuzkoan, eta poliziak 200 pertsona atxilotu zituen astebetean. Abenduaren 28ean, bat-bateko manifestazioak egin ziren Donostian, eta Biarramunean lanuzte gogorrak abiatu zituzen Gipuzkoa eta Bizkaian. Gainera diktadura presio diplomatikoak jasotzen hasi zen beste herrialdetatik. Auzipetuak hil ez zitzatela eskatuz. Azkenik, heriotza zigorrak hilaren 30an konmutatu ziren. Naiz irratiko lankideek 4 ataleko podcast bat egin dute garaiko testigantzak, soinuak eta bizipena jasotzeko. Hemen zatitxo bat. Franco irabazi zuenetik gerra, ondorengo erantzuna honelakorik etzan egon. Eta gehiago jakiteko, naiz.eu atarian El proceso de Burgos, 25 urte geroago dokumentala daukazue ikusgai. Gerra kontseilu historikoaren 25. urteurrena zela eta Joseba Maziasek dokumental hori egin zuen, eta 1985. urtean egin egunkariarekin batera Euskal Herriko kioskotan saldu zen.
orain berriro ikusteko aukera daukagu webgunean. Esan genuen bai naizek transmedia landu naizuela. Oso transmedia dena. Eta gertara gehiago ere aipatu behar ditugu. Gaurko egunez, adibidez, 3. korrikari hasiera eman zitzaion Baionan, abenduaren 11an Bilbon amaitu zelarik. Hau izan zen urte hartako kanta. Korrika, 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 korrika goaz, iritsi arte, mugara. inoiz ezkara konturatu janak ondo abesten duela. Badakizu jana Gabonetako kanta presatzen ari garela bigarren kafetik. Bai, Eta kantuan denek egin behar dugu. bai. Turuturutututun. Zubirako lanak badauzkagu. Eta 2011an Enrique Villarrealek Eldrogasek barrikada utzi zuen, 29 urtetan bertan izan ondoren, taldearen webgunean jarritako prentsa ohar baten bidez jakinarazi zuen bere erabakia. Biharamunean, Boni, Alfredo eta Ibi komunikatu baten bidez taldearen jarraipena ziurtatu zuten. Enrique Villarrealek bere bakarkako ibilbidearekin jarraitu zuen, Eldrogas taldearekin. Aurreko urtean, Lapoia Rekordzen 40 urte urrena ospatzeko elkarrekin bira egin zuten. Eta aurten, Eldrogas dokumentala aurkeztu dute zinemaldian. Nacho Leuzak zuzendu du eta kritika oso onen jaso ditu. Aste honetan bertan, Forke sarietarako hautagai izendatu dute. Eta Eldrogas izan da, gaztelaniatik eta Nafarroa erdaldunetik euskerara hurbildu eta euskeraz maiz eta arrazoi ugarirekin abestu duen horietakoa. Espaloietatik biderago hasi, iriaren mintzoa, mintzoaren iri, altxorraren altzoa, hauskoak iri, menda mendi eta mengustietaz gaindi, altxorraren altzoa, hausko mirari. Euskara jaso agur, anjaldialdi, jaso dezagun euskara, euskara eguneroko zapigorria da. Jaso dezagun euskara, orain izan behar da, izanen bagara. Eta badakizu zer den honena, euskararen egunaren kontuarekin goiuriri Gabonen eromena ahaztu zaiola! Inigo, bukatu baino lehen ez da kukurruku egin behar. Jarri, mesedez, olentzero rockero. Benetan? Jarri. Olentzero zaigu mendira lanera, intenzioarekin ikatza egitera. Adituan nian, zerxuz jaio dala, Lezpilka etorri da, herrien matera. Ora. Ba, horrela gabiltza egunero Gabonekin bueltaka. Bai, egunero zure kexak aguantatzen. Eskerrak gaur igon estankona datorrela poema berriekin. Eta arte eszenikoen tartean, Edu Muruamendiaraz elkarrizketatuko dugu. Agenda prestatu alduzu, jana? Jakina. Ba, abenduak 3 ditu gaur, eta konturatu ez pasarete oraindik, Oiana Maritoren hemen da, asteazkena, ez da asteazkena! Segaiztak zareten, Hau prestatuta zegoen, Eta nik konbentzituta. Oiana zeon eta asteazkena zela. Claro. Badakigo dagoeneko norko orrainduko dituen saio osteko, txipiak eta garagardoak terraza batean. Ez dago da okererik. Entzuleok zuekin Oiana Maritorenak enbe. Atxaldeon. Goiuri ez eizarandia! Arratxaldeon. Eta dagoeneko gurean ere badugu Igor Estankona jauna, txaldeon! Txaldeon. Ondo. Ondotazu? Ozu ondotagu? Ederto danok. Izketan ari zaizuena, Inigo Asensio, bigarren kafeak gaur 107garrena. Wow. Eta, esan da bezala, osteguna da, inora ez da diak ezkatu, asteburua gainean dugu, eta baten batek akaso zubia ere izango du, guk bai.
ikusteko ez daudela gaiztakeriarik barruan. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the 5 and 10. It's glistening once again with candy canes and silver lanes that glow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in Horrela egunero ez dago Juri? Horrela egunero. Beharrezkoa da? Eta ze ondo? Ez dakit. is the holly that will be on your own front door. A pair of hop-along boots and a pistol that shoots is the wish of Barney and Ben. Dolls that'll talk and will go for a walk is the hope of Janice and Jen. And Mom and Dad can hardly wait for school to start again. It's beginning to look a lot like Christmas. Letra bilebilizala, Bai. Ala, agur. Bueno, txoine, a ber, agur. Bazoa, oi, juni da, oi Juri? Juni naiz. Bueno, gabonetako kantu eta zari gara, eta badira euskaraz egindakoak noski, eta gaur... Lentzero rockero! Buble beharrean, Hondarribiako country abeslaria. Harriko dugu. Naiz eta besten oso country giroan. Mikel Garigoitzek bere laube diskoan atera zuen, Zer Urdin izeneko Gabon kanta hau. Gau ederta gara bilan Izarren ametsa bakarrena. Beno, eta guk maite duten tartean murgildu beharko dugu. Eta ez du balio esatean maite dituzula Gabonak. Zer Juri? Inigo atzo ze pasa zan? Zer pasa zan dutzu? Ez zenuen maite duta esan. Opa! Eta horrein esati ez du? Eta esan behar dituzu, orain? Bi. Posible arte? Hola da. Bai. Eta gainera, ja. Ja? Bai. Venga, bat bintzat badut, gainera luze xamarra da. Nik maite dut abenduaren 3 inguruan azken urtetan izandako bizipenak. 2000 eta pixkat autobombo egin, baina tira. 2014an gaurko egunez estrenatu nuen, Euskara Munduan izeneko dokumentala, eta bertan, ibili nintzen munduari bueltatzuk ematen, 2 hilabetez, hainbat euskal herritar, atzerritan biziziren euskaldunen testigantzak biltzen, eta bar. Eta gertatu zen gauza kurioso bat, bidai hartan, dena bakarrik egin nuen bidaia, emozio askotik bizitakoa, eta dokumentalerako banuen buruan halako euskarak, hizkuntzak berak, hiztunei idazten zigun poema bat izatea. Eta pentsatu nuen tira, atzerria, euskara, poemak, esan non, ze polita litzateken Sarrion Handiak poema hori idatzi eta berak grabatzea. Baina ezken nuen lortu. Ze Sarrion Handiarekin harremana motela zen. Nik banuen haren lagun bat bidean, musikari bat, prestagartu zena bide hori egiteko, baina datak oso gainean genituen nik ere nahiko berandurak utzi nuen gai hau, eta Sarriren erantzuna iritsi izenerako, egun gutxi falta ziren audio postprodukzioa itxi eta dokumentala estrenatzeko, eta orduan, saiakera egin genuen, baina noski Sarrik estudio bat behartzen bilatu, ura lokutatu, idatzi, dena pixka pilatzen ari zen, eta orduan planteatu nuen muga. Ez dakize egunetan soinu postprodukzio dugu arratsaldean, goizerako espadutanen audiorik, neronek idatziko dut, eta eskatuko dio norbaiti lokuta dezan. Eta etzen iritsi garaiz, eta goiz hartan gogoan dut ajea nuela igandea zen. Aje majoan eukan, joan nintzen kafetegi batera, eta esan, bidai hontan bildutako gauzekin, idatziko duzu zerbait, ez da Sarriren mailan egongo, baina beste aukerarik oraintxe ez daukazu. Eta arratsalde hartan, Maider Gorostegi lankide nuenari eta lagundu danari, are jarri bartzian ahotsa dokumentalari,
oso momentu gutxitan zegoen hautsa, eta eskatu nion, audio postprodukzioa etorri, ura grabatu, eta ondoren nik bainat gantxegirekin audio postprodukzioa amaituko nuen. Eta, otu zait, gaurko nire maite dutean, esango dut maite duela Maiderrek nola interpretatu zituen hitz hauek. Zure hitzak. Euskera munduan dokumentalerako, eta atera ditut eta ekarri dizkizuet. Gianan ari dena Iñar Sastre, da? Pausoz pauso saiatu naiz arrazoia aurkitzen. Urruntasuna nigana hurbiltzen. Bidearen arrastoak zure egiten. Distantzia hitzetan neurtzen denean, ez da zeharkatu ezin daitekeen biderik. Oroimenaren altzoan baitzaude gordeta, askotan isilpean. Zirrara sortuz ahoratzean, ametsen hitz bihurtuz lokartzen naizenean. Denboraren hipotesien ipuina ote gara. Zua hainbeste ahotan, nire ahoan hainbeste. Itxasoaren xuxurlari entzunez bakarti egin den lurmuturra. Aingure sakontasunean lotu duen ontzia. Zarena zarela, garena garela. Hurbil nahi zaitut, hemen, gertu. Alboan baino, barruan. Bueno, eta maite dut gaurko egunez Nola ez? gertatzen diren gauzak, eta urteak pasa ditut, abenduaren 3an dokumentala proiektatzen ikastetxetan, edo atzerriko hiriren batean, horrelako gauzetan, eta uste, hau dela, 2014 geroztik, lehenengo abenduaren 3, ez dakit, lasaia, egunerokoan murgilduta nagoena, eta hori ere maite dut. Pentsa. Biak esan ditu orduan. Ez, pentsatzen improvisatza bestat bukararako, baina hori bi maite dutzat onartzen baduzue, horiek onartzen badituzue. Bueno, bai. Zein botako durrengoa? Nik. Bidanik, komunikazioko gradua ikasi nun, eta eukinun aukera, hilabete batzutan Kalifornian ikasteko. Eta Kalifornian bizi nintzen etxe baten, biziginan 10 pertsona. 6 estatu batuar, Honduraseko bat, eta 3 euskaldun. Eta orduan, abenduak 3 zela, eta bazet horrela, eta euskararen eguna, esan genuen, egun hortan, esnatzegea, jartze dugu musika, ez da gita bezlari euskaldunen musika jartze dugu, pixkat giron sartzeko, eta gure etxe, ez da gita nazioarteko etxe hori, pixkat euskalduntzeko. Eta esnatu binean, jarri genuen, oso motibatuta, dantzan eta abesten, eta bideo dei batzukin genituen hemengo jendeakin, eta egun hortan, gu ginenetik lehenengo aldiz, euria intzun Kalifornian. Eta esan genuen, gure etxeak, bazeukan, terraza, eta, ez dakit. Eta terraza ginen, eta esan genuen, justu gaur gaudela hain euskaldun eta hain arro eta inpuztuta, gaur lehenengo aldiz, hilabete igarrota, lehenengo aldiz euria egindu Kalifornian, eta oso sentimentu politia izan zen. Begira. Oso polita da. Bai. Berdia, ateako zanen ere, Euskal Herrian bezala. Nik maite dut, nik hitza maite dut, eta euskera izugarri maite dut, baina gaurko egunean eskaini nahi nien edo maite ditut, beraien ama hizkuntza izan ez arren, euskeraren alde egin duten guzti hoiei, eta euskera ikasteko esfortzua egiten duten guzti hoiei. Ze badakigu, ni euskera irakaslea naiz, eta esfortzu handia da, oso hizkuntza ezberdina da, ikastea batzuetan luzea izan daiteke, edo ez, baino hor indarra jartzen duten hoiei ilusioa, 85, 90 urteko ikasleak ditugu, benetan, gaina jende horrek benetan maite du eta benetan ikasi nahi du euskera, beraien hizkuntza delako naiz eta beraien garaian debekatu egoteagatik ezin izan zuten ikasi, ez? Eta gaina pixu hori eta zama hori eta askok lotxa hori ere badaramate gainean, eta pixkat ez
dakit, euskera ikasten ari diren eta euskera maitatzen duten guzti horiek ere maite ditut izugarri. Eta ikustea ez, nola, ez dakit, Ingalaterrako pertsona batek ere ikas dezaken edo men, 80 urteko pertsona bat hor dabilen esfortzu hori egiten, bere bilobekin hitz egiteko edo bere hizkuntza dela sentitzen duelako, hoxe maite de sentsazio hori. Eta irakasteko aukera izatea ere izugarri maite dut. Zure hizkuntza irakastea baino polita hori, ez dakit, ote dagoen zerbait. Venga, bani botako dizuete atzokoarengatik esigitzen zen idatena. Eta hoienak esan duenaren arira, horri gehituko nioke asko maite dudala pertsona bat kontestu konkretu batean ezagutu duzunean, eta gazteleraz ezagutu duzunean, testu inguru erdalduna zelako, arka kaso etzurako sentitzen segurtasunik edo gaitasunik ere akaso momentu hortan euskeraz zurekin aritzeko, urtetan ikusi ez eta urtean bueltan topatzen duzunean, ark jakin bai, ark sentitu du, ikusi du, entzun dizu, irakurri dizu, ez dakit badaki, zuk baduzula euskararekiko goxotasun eta militantzia hori, eta bapatean agurtu eta euskeraz hazen zaizu. Eta handik aurrera, pertsona horrekin duzun harremana, euskeraz gertatzen da. Azken urtetan ikasi duelako, baina batez ere konturatu duelako zuretzat garrantzitsua zela, eta bera prest dagoelako saiakera hori egiteko. Hainbezetan topatzen dugu kontrakoa, saiakera hori egiteko prest ez dagoen erdaldun edo beste hizkuntzetako hiztuna, frantses hiztuna edo danakoa, asko maite duela sentsazio hori, eta pasa zaite, uste baino gehiagotan, eta oso sentsazio polita dela esango nuke. Eta oso eskertzekoa. Estankona, zuri bakarra eskatuko dizu. Maite dut bakarra. Arratsaldeon. Arrastion barriro. Ezin bakarra esan, zu entzuten abilnik maite dute Abroak, maite dute Jose Luis Otamendi, maite dute esan dozuena, maite dut Ameriketatik gaur dakargun guztia, Kaliforniako euria, Buble, bere British Columbiatik. Maite du Sarri entzunuen atzo interneten Pamielarako liburua aurkezten, bere mezua be hori esan, nola garen komunitate bat hizkuntzari esker, ez? Nola garen gizarte bat hizkuntzari esker, eta zu Pasifikora begira jarraituko dugu, ze gaur Raymond Carver poeta handia ekarri dut. Raymond Cleary Carver Jr., bai, klatskanikoa, Oregonekoa. 1918an jaioa, Port Angelesen hil zan, aipatu dugun Pasifiko horri begira Washingtonen 88an pasadan mendean. Poemak eta kontakizun laburrak idatzi zituen eta errealismo zikina mugimenduaren egile garrantzitsua izan zen. Batzuek diote ostera, Carver errealismo zikinarekin lotzea eztabaidagarria dela. Orokorrean Bukowski eta Enparauen lexiko eta pertsonaiekin zerikusi gutxi duela. 50 urte betetzear zegoela hil zen posik antza. Carverrek zioen bere pertsonaiak langile pobreak zirela, bazekien zertaz ari zen. Bere aita alkoholikoak zerrategi batean egiten zuen lan, ama zerbitzaria zen. Zerrategian berak ere egin zuen lan eta gas station batean eta ospitalean jagole. Eta bera ere alkoholismoan jauzi zen. Literatura ikasi zuen, idazten hasi zen eta bere kontakizun eta olerkiek hasieratik izan zuten kritikaren eta irakurleen aintzatespena. Hainbat unibertsitatetan ikastaroak eman zituen, edanean galduta jarraitzen zuen bitartean eta 1977an infernu horretatik irten, eta Tess Gallagher poeta ezagutu zuen. Bizitza berri bati hasiera eman zion haren ondoan. Carverren kontakizun eta poemak errealistak dira. Jende arruntaren historia kontatzen dituzte. Askotan antieroi horiek negargarri ageri dira, baina munduari gertatzen ari zaionaren kontakizuna baino ez dira finean. Ahoskotasunera asko hurbiltzen den kontakizuna. Volante parean edaten. Abuztua da eta ez dut 6 hilabetean liburu bat bera ere irakurri.
Kaulankort delako baten Moskutik erretira izeneko zerbait salbu. Hala ere zoriontsunoa anaiarekin errepidean Old Crow pinta bat edaten. Ez daukaguen muga jakinik gidatzea besterik ez? Begiak itxiko banitu une batez, galdurik negoke, baina pozarren etzango nintzateke betirako lo errepide hartzean. Erne egoteko hartarazi dit anaiak ukondoaz. Zerbait gertatzera doa edozein unetan. Hain da eraginkorra Carverren idazkera, ezen istorioek, pertsonaiek, esenek, egia efektu indartsua baitute. Naiz eta poemetako batek, hau esan hasieran. Egia kontatzen zuen luma garbigaiura joan zen. Erruki sentimentua pizten du, amorru sentimendua, akatsak barkatzeko joera pizten du gugan. Hala ere, pertsonaiak munduarekin adiskidetzen diren poema eder horiek etzaizkio falta. Nire eriotza. Zorte apur batekin, ospitaleko ohean, kablez josita, oditxoak sudurrean. Baina adorea izan adiskideok, esan dizuet, ez dago arazorik, ez dago azken txampan sobera eskatzerik. Espero dezagun norbaitek deitu beharrekoai telefono zotxe egitea, esateko. Zatozte azkar, badoakigu eta. Eta haiek, zintza etorriko dira. Eta maite ditudenei agur bana opatzeko hastia izango dut. Zorte apur batekin gela utziko dute eta azken aldiz ikusiko nituen aldiko oroitzapena aldean eramateko gai izango naiz. Seguru baietz, nigan soa pausatzean ies egin nahiko dute eta oiu, baina horren ordez mainautenez, eskutik helduta esango didate. Kuraia. Edo... Ondo joango da dena. Eta arrazoi dute. Ondo doa dena. Dena primeran, jakingo bazenute zein zoriontsu egin hau zuen. Zoriak nirekin jarraituko balu oraindik aitortzak enuikipi bat egingo nizueke. Begiak iriki eta itxi esateko. Bai, entzuten zaituztet, ulertzen zaituztet. Agian moldatuko naiz horrelako zerbait esaten. Maite zaitut nik ere. Izan zoriontsu. Moldatuko ahal naiz. Eta horrela doa poema aurrera eta aurrera. Carverren errealismoa minimalistatzat katalogatu da. Bere testuetan ez dago enfasi erretorikoaren zantzurik txikiena ere. Ez da tradizionalki poetikotzat, edo kakotxartean poetikotzat izan den hizkuntzaren ezer, baina bai lirismoa. Hitz gutxi batzuk aski ditu klima bat, atmosfera bat sortzeko. Carverrek disiplinaz jarraitzen duen estiloaren maxima bat da, gutxirekin asko egin. Eta nahikoa da bizitza oso baten istorioa bertso gutxi batzuetan erretratatzeko. Eta horrela darrai hemen, lehen erdizka utzi dugun poemak bere heriotzari buruzkoak. Baina ez nuke nahi gehiegi eskatu. Zorterik ez badut, egiaz ez baitut merezi besterik gabe utziko zaitut, azken agurrerako aukerarik gabe, eskumuturrik estutu gabe. Esan gabe zenbat maite izan zintudan eta zenbat gozatu nuen urteotan zure ondoan. Edo zelan ere, saiatu dolua larrez luzatzen. Jakin behar duzu, zoriontsu izan nintzela hemen. Eta gogoratu, hau noiz esan izun. Aspaldi, 1984ko apirilean. Poztu niregatik familia inguruan eta lagun artean hiltzen banaiz. Hala suertatzen bada, sinetxi zinez ongi atera zela. Orduko hartan ez nuela nik galdu. Galdu, irabazi, dena erlatiboa Carverrengan. Ez dugu esan baina Arkaitzkanok itzuli ditu poemok munduko poesia kaileretarako Susa argitaletxean. Xabier Aldaik ere aspaldi katedrala ipuin bildumaz esan zuen, ondoren Estatu Batuetan eskola sortu duen estiloaren jabe da Carver. Bere ondorengoen artean besteak beste inor aipatzekotan Richard Ford aipa genezake. Euskarar oraindik itzulia izan ez den Rock Springs ipuin bilduma eta A Piece of My Heart eleberriarekin. Aurrera darrai Aldaik.
zinemagintzarekin beti ere gorrotagarriak baina ezinbestekoak gertatzen diren konparaketarik eginez gero, Wim Wenders alemaniarraren Paris, Texas filmea datorkit burura. Inoiz galtzaile edo antieroi moduan epaituak diren pertsonaia arrunten goraberak. Menpekoak, baina behin ere ez menderatuak. Behar bada hori da Carverren laburpena. Azken pasartean dio berak. Eta lortu alduzu ba, azkenik, bizitza honetan nahi zenuena? Bai, lortu dut. Eta zer nahi zenuen? Maitatua izatea. Lurrean norbaitek maite izan nauela jakitea. Igor Estankonak maiz esaten du horrelakoa da Farrokhzad edo Carver, soia, bestelakoa, lirikoa, poetikoa. Eta horrelakoa da Igor Estankona, iritsi, bota, eta alde egiten duen horietakoa. Baina alde egitean, Eta uste gaitu. hortxe uzten du sortutako giroaren usainairean. Igor Estankona, mila esker, eta horren arte. Eskerrik asko zuei, ondo segi. Plazer bat, aio. Eskerrik asko. Poesiari ere tarte egiten diogu bigarren kafean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eman zure taupada euskal kulturari Durangoko azokan. Zuzeneko kulturekitaldiak. Liburuak eta diskoak eskuratzeko online denda. Durangoko azoka.eus. Abenduaren 4tik 8. Janediaga elkartea. Hasi nintzenean, benetan,
Hasi ginen, 16 egun, 17 egun, edo 18 egun, ez dakit zenbat falta ziren hartan, eta jarraitu izan dugu. 12, 9, 6, 5, eta bapatean Durangoko azoka mentxe dugu. Iritsi da. Juri, segundo, zaude? Ba, motibatu inaiz. Ikusi deu. Beno, bihar hasiko da azoka, bihar hasiko da, bai, aho zapore gozoena utziko ez digun azoka 2008koa gauzak diren bezala, ez du inor hemen engainatu nahi. Baina azoka hasiko da, edo nola ere, Prestatu xoxak. Euskal kulturgileek behar zaituzte eta. Prestatu xoxak, ze 2300 produkto eskuratu halko dira abenduaren 8-8 Durangoko azokaren denda digitalean. Tartean entzuten duzuen Sara Zozaiaren lanak, baina, bueno, liburuak, diskoak, aurrekoan egin genituen gure gomendiotxoetako batzuk, baina onena sartu, eta denborarekin hartzea, ze bai, katalogo digitala mamitsua da, produktu asko daude bertan, egia da bilatzaia dagoeneko martxan dagoela, hasiran ez bezala, eta horrek ahalbidetzen du, zuzenean Iker Lauroba bilatu nahi duzu, Iker Lauroba bilatzen duzu. Olat Salvador bilatu nahi duzu, Olat Salvador bilatzen duzu. Adibidez, Kainakai aurkitu nahi duzu, aurki dezakezu, baina Durangora hurbiltzeko edo Durangon balima zaude, aukera ere baduzu zuzenean ikusteko. Bihar bertan, ez da? Bihar bertan. Bueno, bihar emango diote hasiera Durangoko azokari, urtero bezala ikasle egoitzarekin hasiko da, baina aurten landako gunean ez da umetxorik egongo. Ikasleek beraien ikastetxetatik jarraituko dute ekitaldia, eta gero bai, arratsaldeko 6etan izango dela, ez dakit, inaugurazio gala moduko bat, eta, bueno, jende pila bat egongoa, inaugurazio horretan. Adibidez, adibidez, Einaute Lorrieta. Eta adibidez, Kirmen Uribe, New Yorketik. Wow. Oda, glamurra, Bueno. Eta adibidez, Bagara dantza taldea. Jobe. Eta... Adibidez? Adibidez, Xabier Madariagak aurkeztuko du. Aiba! Begira! Eta gero kontzertua egongo da 7:30, ez da? Bai. Zeina? Biz bost! Kainakai! Baimenik gabe aurkeztuko du, baimena beharko dute, bertaratzen direnek. Eta guk badugu baimena dagoeneko esateko, Kainakai bigarren kafean izango dugula oso akustiko berezia egiten. Hori bai, urtarrilean beharko du izan, urtarrilean Durangoko beste bat artistari izango ditugu gurekin, baina abenduare badator akustikoetan lodi, gozo, eta Durangoko azokan izango diren produktu ez beteta. Atzo Iker Lauroba izan genuen, baina datorren asteazkenan hemen izango da gure pianon eserita Mikel Urdangarin. Wow! Abenduaren 16an Nor eta Xabi Solano tigitisa soinean darama da. Abenduaren 23an, saiontan askotan entzun dugun, Rafa Ruedaren Rueda diskoaren aurkezpena egingo dugu. Eta abenduaren 30an, Puri-purian eta gora-goran olatu aparrean dauden bulegoko kideak ere izango ditugu gurean. Ai, ama, urduri jarriko nahi. Eta hortarrileko izenak ezin ditugu denak aurreratu, baina... Ni agian asteazkenetara pasako naiz, Hola? Ara? Ez? Ara? Ez. Aizu, ostegunetan ere ikaragarezko gonbidatu ditugu, gaur segitan izango dela gurekin. Edu Muru amendiaraz, aukeran dantza konpainiako sortzaile, koreografo, dantzari, maila goreneko tipoa, eta horren ostegunean, besteren bat, unen batean konfirmatuko dizkigu zurrela, esateko guk, eta beste datorre. Nik uste nio egunero etorri nahetela, horretik bota izu, baino kontatu naiz ez. Eta hemen entzuten ari ginen Sara Zozaia, ez da? Berak ere Durangon aurkezpena ingo du, eta kontzertutxoa izango du, 7an astelenian, atxaldeko 7an. Wow! Aukera daukanak, oraindik sarrerak badaude beraz, hortxe, proposamentxo bat, ere? Bueno, pixat saltoka ibili gara, baina larun batean programazioa bete egiten da Durangon. Maikal gara elkarrekin, berde marroi zuri zure begiradetako batekin. Goieri, zuzea Durango aditu hemen.
Ema larun batari. Barkatu baina, eske... Ni naiz Durangoko aditua, baina Durangon. Ni hemen... Eske... Bialduko zaitu gara? Hori esan barruen. Claro, Baimena. zeratik ez jazu egiten baimena eta ni juten naiz. Esan genizuen balengoan, baina ez didazuk hasikiten. Bihar saio handik zuzenan egingo duzu? Ez. Bihar lan asko daukago, Twitchekin, Gamer Ontzi elkartearen 3.000 Twitch egitasmoarekin. Ba, ni gustora ingo nuke Durangotik, Kaso, asteazkenean... Bihar da lau, esan dugu. Bai. Bale, karo, bihar... Aste artera, daukazu eukera. Estrenaldi, inaugurazio gala ontara, no? Kainaka ikustea, eta... Iñauti Lorrieta, Kermen Uribe, aipatu duzu, Madria. Bale, bihar ez, zenora bihar Twitcheko daukaun. Baina larun baten... Larun baten june eta asteazkenean kontatzen diguzu. Bale, bai, orduan jungo naiz larun baten. Goizko izetik jun berdet. Bai. Amarteroitan abiatuko da han ipuin kontaketa saioa, koralaren distirarekin. Eta gero aurkezpentxo bat, Lorerik Gorriena. Eta ez, baina hor aukeratu behar dut, hemen Amarterritan gauza asko daude. Ze esan dezuna, koralaren distira da Amarterritan, Lorerik Gorriena da Amarterritan, eta itxasaria kantzerkia da Amarterritan baita. Nahi ba ez nire jungo naiz zurekin, Vale, gure eta erdi bana ingo dugu. Vale, hoi da, erdun gero korrikatako naiz, eta jungo naiz adibidez, Amabitan Amorante ikustea. Bat edo 3 aurkezten du. Eta... Adibidez, jungo nitzateke gero, handik aterata, Asisko Urmen eta Joseba Larratxe, bertxolatik berri honik ez solasaldia ikustera. Edo adibidez, gero ordu biterditan, jungo nitzake Ilargiaren semea 1619 disko aurkezpenera. Edo adibidez... Eske gauza pia bat, bai, eta lauetan Jakoba Errekondo, etxeko landariak, bakizu urtero egostetela liburua. Bai, eta zebazio zaten Jakoba Errekondo, etxeko landaren liburudanak erosi dizkizut, baina lokaleko orkideak hile egiten zaizkigu. Bai, Mario, te dizun zerbaitetago? Ez, etxeko landariak ez daukat, hoi aurtengoa da, nik lehen urten erosi nun, baratzak. Ados, eta baratza orduan primeran dakazu, ezta? Primeran. Badakizue nor jotzen duen atxaldeko laute artitan Azpeitiako Soreasun? Bai. Zeinek? Hauek. Beno, Durangoko azoka.eus webunean programazio osoa duzu egu aipatzen ari gara hemen gure ilusioetaz bizitzen, hau eta beste eta ura eta ez da egiten besterako aukerarik izango dugu. Eta aipatu duguna, biharko Durangoko azokari hasiera emateko prestatu duten guztia, streaming bitartez jarraitu daiteke Durangoko azoka.eus webunean. Eta euren sare sozial profiletatik barrena ere helduko zarete bertara. Beraz, Durangoko azoka edozein lekutan jarrita ere izango duzu hortarako aukera. Baina guk badaukago musikarekin eta entzuten ari garen hauekin. Jain. Zur. Data, egunean behinako, bazpare. Lehenengo Durangoko azoka. 1975. 1975. Apuntatu. Bat, 1965 memoria bisuala duzuen ontzako, egunean behineko galdera izan daitekela. Entzuten ari garen Gatibu taldea, entzuteko aukera baduzu, Azpeitiako Soreasun larun bateko arratsaleko lauterdietan, baino lehenago. Gaur, 10:00 naiz.eusen. Bizitzari egurra emon. Bai, naiz kontzertuak aipatu eta aztertu genituen, banan, hemen izan genituen Arejita eta konpainia, eta noski beste talde askotako kideak ere, eta Goiuri, surprise, horreko astean horreratu genuen zerbait. Bai, aipatu genuen bezala, itxialdi garaian egin ziren naiz kontzertuak, orain berremisioa doan eskainiko dute gure naizeko lankidek, eta gaur hasten da kontzertu sorta hau, esan bezala Gatiburekin. Baina bihar adibidez, abenduak 4 Nogen, abenduak 5 Zetak, abenduak 6 Untza, abenduak 7 Entol Sarmiento,
abenduak 8 belako, abenduak 9 esne beltza, abenduak 10 lier, eta abenduak 11 eskabidean. Guztiak 10etan eta 24 orduz egongo dira gero ikusgai. 10ak iruditzen bazaizue berandu dala, edo igual justo etxera jatzen aizatez, etxeratzea agindua hor indarrean dago, edo bueno, nahi baduzu goizeko 6etan kontzertua ikusi eta eguna hasi martxakin, 24 orduz hor egongo dira. Eta bueno, oso esperientzia polita ze gainadia, talde bakoitzaren abesti ospetsuenak, eta bueno, grabatu zian, 8 kamarakin, superkalidade. Errealizazio ikaragarriakin. Kalidadea aukitzeko oso ona, eta bueno, ni ikusiko ditut. Eta hainbat taldek oso lan prestatu eta berezi egin zuten itzordurako. Esaterako, zetak taldeak argi diseinuarekin, irudiekin jokatuta, guztiz goiti bera sekuentzia utazi joan ikuskizuna prestatu zuen, oraintxe buruzen ez guztiraz goratzen, baina badut buruan denek bazutela zerbait berezian eskaintzeko, nogen taldeak ere egin zuen, alako folk giroko festa borobilduxiagoa eta denetarik egontzen, beraz oso gomendagarriak naiz kontzertuak zuek, garbi geratu bazait, Goiuri, gaur gatibo hasiko da. Gaur 10etan. Bihar gaueko 10 arte. Noski. Eta ordu antxe abiatuko da urrena. Hoi da, nogen. Egunero izango dituzue. Hoi da. Abenduak 11 eskabideaneko kontzertua, orduan, abenduak 12 bukatuko da, ze 24 orduz egongo dira ikusgai. Eta, ja baukazute plana. Bai. Zubirako, eta... Eguraldia ez da toroso mendira joateko, ez da toroso piraguan ibiltzeko, ez da oso... Etxean, tabernak itxita daude, jatetxeak itxita daude. Durangoko azokan sartu, begiratu. Segunetan da lier? Lier da 10ean, uste dut, bera, 10ean. Ez dakit, zuzeneko hartan ez zuten joko, baina orduztik kaleratu zuten Reil izeneko, NHLSM, Nehelsme, bezala irekerri barko genuke, eta hemen Inigo Etxarri, Lider Nando eta konpainia, saiontakoen lagun ditugunak, beste giro batean entzun genituen, entzun. Gehiegi baloratzen, ondo abestua da gaizki. Galtzen ari nesni, ez ote, ez trapean ari, norain, ope dut hauekin, nahi badut, aparrean segi. Abanguardiaren giltzarri, kantu batek hori ez badu ez da erakargarri. Arazoa ez da tresna baizik zer nahi den estali, abotxein beste ditatu zari mezin daigarri. Tendentzia dut kopetilun, esnatzeko sarri, mesfidatu behatuz batzuen arrakastari, markai bezu erren bota jozu kulpa impotentziari, total ezuk ez nik ez ditugu arauak ezarri, askok diote gutxi gara ez hasi liskarrik, gainera lidezuk ez duzuk esatu beharrik, bete dituzu hainatare tota plaza ugari, baina az esango jota 15 urteko gazteari, ekinak ez dura merezi, ez badila musikan ezi, paradileak utzita tomanen kolbat erosi, pasioa da gutxienekoa, baina ez hori bakarrik, berritxarrak gorkazu gabe ez daukagu aitarik. Galtzen ari nesni, ez ote, ez trapean ari, noran, obedut hauekin, nahi badut, aparrean segi. Galtzen ari nesni, ez ote, ez trapean ari, noran, obedut hauekin, nahi badut, aparrean segi. Ez baita, gehiegi baloratzen, ondo abestua gaizki. Eta sortuzen artea sublimea oinarri, orain egia galdu da aparentzien egarri, ez dut oroitzen eta ezin eutxi negarrari, noiz zidan azkenik musikak hilak puntan jarri. Noiz zidan azkenik musikak hilak puntan jarri.
zidan azkenik musikagileak puntan jarri. Naiz irratian, etzaizue gertatzen igual, norabaitea deitzen dezue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, eta hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Ba, begira, hau ez dugu mikrofonotik kanpo hitz egin, baina egia da, problema de xente ematen dituela, ze, klaro, hau pa kaixo, Asier Arrasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dut naita, naiz irratiko gazetaria. Bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinean esaten baduzu, hau pakaixo egunon, Asier Arrasti naiz irratiko kazetaria. Esaten du, ez pixkat iztotela edo zarela. Hau euskaldun berria da. Kaixo, Asier Arrasti naiz irratikoa. Asier Arrasti naiz irratikoa. Nik zautzen du tipo bat, deitzen dena I am. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta I am. Eta irakasle hau, esate zion, oh my god! A ver, ez dezu lertu. A ver, igual ez dezu lertu zu. Nire izena, aian. Bai. Asteburuko aria. Larun bat eta igandetan, goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia. Eta adi Durangon hau ere izango delako eskuragarri. Porque quiero aprovechar esta ocasión para caer al pueblo vasco y la persona que sufre con el cambio El proceso de Burgos 50 años después. 20. mendeko Euskal Herrian izan zen epaiketa garrantzitsuenaren gako guztiak. Iñaki Egañaren liburu bat, txertoaren eskutik. Ba, hori da, Inigo zuk esan bezala, liburua Durangon egongo da, eta elkarrizketa bat ere egingo dute bere idazlearekin, Iñaki Egañarekin, abenduaren 8, asteartean, 4:00 5:00, gainera uste dut 3 idazlearekin egingo den solasaldia izango dela, beraz, hor ere, prozesu honen inguruan, entzuteko, parada izango du jende guztiak. Aipatu efemeridetan edo gorko sarreran 50 urte betetzen direla, eta horren arirago juri gauza asko ari dira gertatzen, puripurian da, oso gurera ekarrita. Naiz irratiak 4 ataleko podcast bat prestatu du Burgoseko prozesuari buruz. Lehenengo atalean, lehenengo ataleak izan du Nork hildu Meliton Manzanas, bertan azaltzen dute, Euskal Herriko historia markatuko zuten 2 gertakari, Xabi Etxebarrieta eta Meliton Manzanasen heriotzak. Izan ere, Meliton Manzanasen heriotza izan zen Burgoseko prozesuko gertakari guzti hauek piztu, abia puntua. Bigarrena da Montoriko iesa, ze Burgosko auzia hasi bezperan Eugen Beil kontsul alemaniarra baitu zuenetak. Eta honen bizia, Burgosko auzipetuenari betirako lotu zen. Alemanian utzi zuten azkenean aske, baina kontsulak amaiera harrigarria izan zuen ies saiakera bat egin zuen. Eta orduan 2. atala horri eskaini diote. Eta 3. atala izena du eta munduak Euskal Herriko borroka ezagutu zuen. Ze izan ere, eta lehen sarreran aipatu dugun bezala, oi hartzun handia izan zuen epaiketa honek, eta Euskal Herrian ez ezik, Espainiako eta Frantziako estatuetan, eta, Europa guztian zehar mobilizazio ikusgarriak izan ziren Burgosko auzipetuen defentsan. Eta horregatik nazioarteko presioa, erabaki horra izan zen gero ebazpenean. Podcast, esan. Hauek dira lehenengo 3, eta entzun gai daude irratia.naiz.eus atarian, eta 4. bat entzun gai egongo da, 2 aurrera. Pentsa, 3. kontatzen duena, erakutsiko dizuegu, baina, oraindik entzun gai ez dagoen 4. aurrera pentso bat ere erakutsiko dizuegu segituan. 4 atal daude, egunez egun hemen ere, abenduaren batean lehena, bigarrenean bigarrena, gaurko egunez 3. eta 2 abenduaren 4 izaki. 3. da, Berlin, Roma, Londres, Paris, hango soinuak berreskuratu dituzte, eta, entzuteko aukera balin badako ze, mesedez, entzun, ze, lehen esan dugun bezala, presio diplomatiko eta frankismoaren erantzun antzua, benetan agerian geratzen dira 3. podcast honetan. Hemen zatitxo bat entzun gai. Gora Euskadi askatuta. Sobre los puntos, ¿no? Euskera. Euskera se quería decir. ¿Y qué significa? Significa viva Euskadi libre.
you feel that they will be executed or not? I am older than them and I am not very... Could you ask the gentleman for me, please, what are the aims of ETA? Galdetzen dizu, aber zeintzuk dien etan helburua. Lehenbiziko helburua Euskal Herriaren askatasuna da. Eta ez da terrorista. Eta Euskal Herriari zerbitzeko dalako eta Guardia Zibilak Euskal Herria hiltzeko. Je déplore que le gouvernement espagnol ait cru devoir faire rejaillir sur les relations entre les deux États. El correo español El Pueblo Vasco de hoy afirma que ya es hora de llamar a las cosas por su nombre, nada más lejos de un nacionalista vasco que los procedimientos y las fuentes inspiradoras de los activistas de la ETA que beben sus aguas doctrinales en el comunismo prochino y actúan con arreglo a los cánones del terrorismo. Mientras nosotros nos dedicamos a nuestro trabajo y no nos preocupamos de lo que hacen los demás, otros países pues no nos permiten que hagamos nada. Que nos facilita, de acuerdo con el Consejo del Reino, el hacer uso de la prerrogativa de la gracia de indulto de la última pena, pese a la gravedad de los delitos, el Consejo de Guerra de Burgos, con alto patriotismo público. Bueno, lan ikaragarria, hemen egiten ari direna gure lankideak, aipatu dugu badagoela dokumental hori ere, ez? Naizek atzo erakutsi edo publikatu zuen Joseba Maciasen dokumentala, Goiuri, hori ere ikusgai dago aipatu dugun bezala. Ikusgai dago naiz.eus webgunean, esan dugun bezala, hau da 25. urte hurrenean egin zuten dokumental bat, garai hartan, 85ean, egin egunkariarekin banatu zena, eta orain berreskuratu dute, 25 urte geroago, esan bezala gaur 50. urte hurrena da, eta ikusgai dago naiz.eus webgune berrian. Webgune berria zari ginela, aipatu genuen transmedia izango zela ardatz berrietako bat, izango zirela edabideen arteko eta plataformen arteko elkarlanak, eta aipatzen ari garen podcast hau benetan gomendagarria, irratia.naiz.eus edo naiz irratiaren atarian duzue, eta bihar entzungai izango da 4. atala, eta hau ere entzun, zinez interesgarria data. Entonces, aparte de estos hechos calificados conforme al decreto de bandidaje y terrorismo, está asimismo la muerte del comisario de la Brigada Política de San Sebastián, el comisario Manzanas. Creo que está claro que son unos hechos políticos y, por lo tanto, las opiniones de la opinión pública a nivel personal dependerán, claro es, de las opiniones políticas de cada uno. O sea, que el pueblo mandaba en los acusados y los acusados mandaban en los abogados. Franco irabazi zuenetik gerra, ondorengo erantzuna honelakorik etzan egon. Zoi ikusi galdu nahi duzuena, Ez duela, ez dakit, Hollywoodeko film bat ematen. Daukagu, 16 gazte daukagu, eta dago Franco, dago konsul alemaniar bat, 23 egunez zuberoan baituta egontzena, eta gainera ies egiten saiatu zena, iesaldi, ez dakit, estratosferiko batean. Gero daukagu jendea Roman, Londresen, Parisen, Leningraden, ez ikusi dugu irudi bat, Leningrad berdin Burgos gartzen zuen. Leningrad berdin Burgos, horiek epaituen alde, grebak, lanuzteak, 200 atxilotu baino gehiago aste bakarrean, manifestaldietan, ze gehiago? Errealitateak fikzioa bainditzen du, hori. Bai, orain montan mintzat oso agerikoa da hori. Beno, material pide. Eta asko jakingo ez duten zerbait da, eta hori ere oso interesgarria da, orain berriz ere ez, honen inguruan informazioa aukitzea, eta jendea ere, entzutera. Eta 50 urte zirela inbeste. Ez da inbeste, eta uste dut horre askok jakingo ez duten, eta askok ez dakigun, ez? Jakin, noski, zerbait bai,
baina hemen egon den ikerketa lana, dokumentazio lana, hori dena azaleratu, nazioartean izan duen oihartzuna edo izan zuen oihartzun hori ekarri, uste dela ikaragarri egin dutela gure lankidek, eta hori txalotu eta gomendatu behar dizugu. Beraz, hor duzue dokumentala, hor duzue podcasta, eta gu segituan Edu Murumendiarazekin izango gara, dagoeneko estudiotik badabileta, baina gauza bat, bihar Twitch saio oso berezia egingo dugu, edo oso bigarren kafe berezia egingo dugu, 3.000 tweets egitasmoarekin bat eginda, hortxe Arkakuxo, Nebukai eduki sortzaileek eta Gamer Ontzi elkarteak antolatu duten egitasmoa. Guk hortxe polikatu dizuegu, jarri dizuegu gure lotura simple eta erresagoa, hori ikus dezakezue, gure streamingetik har dezakezue, baina bestela ere abildua 3.000 tweets plataformaren sare sozialetan, aurki dezakezue, bidea 3.000 boto horiek lortzeko. Twitch euskeraz izatea nahi dugu, Twitchek euskerazko erraminta, euskerazko etiketa, euskerazko lan egiteko modua bideratzeko hori ezinbestekoa da, Katalunian lortu zuten katalanarekin, eta euskeraz ere nahi dugu hori. 1.766 bozka momentu honetan. Sartu bertan eta etzazu biharko saioa ere galdu. Azalduko dizuegu bihar. Batzuei transmedia kontzeptua bezain arraro egingo zaizue Twitch errealitatea, baina prestatu du gure lanki Idoia Dabilak ikaragarrizko erreportajea, bihar aztertzeko eta ulertzeko zer den Twitch, zer gertatzen den bertan ikusentzunezkoan irudiz ikusiko duzu eta entzun egingo duzuen oski, eta bertan azalduko dizuegu ere nola bozkatu 3.000 boto hietara bidean, nola egin behar dugun guk ere, gure aletxoa jartzeko, garrantzitsua da. Eta Inigo kulertu badu, denek kulertuko duzute. Beharrezkoa zan hori. Segituan dugu gurekin Edu Muruamendiaraz, ez galdu biharko saioa ere, Twitch mundu hortan murgilduko garelako, naiz eta batzui, esfortzu berezia suposatu digon. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aitortu dizuegu edo zin egin dugu, gaur arte eszenikoen agendari ere begirada bota bar geniola, eta, ez dakitola ikaragarri pozik egoteko moduko momentuan bagaren, baina okerrago izan gara, saio abiatu benean desente okerrago ginen oiana, eta nik uste badela, postekoa, agenda luze xamarra, geratzen zaigula ikustea, herri ezberdinetan, gaur bertan, bihar, asteburuan zehar badela zer gozatua, dantzari, antzerkiari dagokionez, eta badugula, zer kontatua. Bai, luzea, eta nik uste dauden gauzetatik guk apur batzuk besterik ez ditugu ona ekartzen, beraz, are luzeagoa ere bada. Orduan bai postekoa da, eta asteburu honetan gainera nik uste gaur Euskararen nazioarteko eguna izan da, ez dakit horrek egin ote duen, baina ikuskizun asko daude. Eta horietako batzuk aipatuko ditugu. Bai? Gaurko adibidez. Gaurko proposamen ezberdina daude, baina guk hauetako batzuk aukeratu ditugu. Gaur, arratsaldeko 7:00, eguerdian ere izan da emanaldia, baina guk 7:00 esango dugu. Tartean teatroaren ez dok ero aurkeztuko da berriz ere Oñatin. Bai, honi buruz aritu ginen, Mikelekin, Patxorekin hemen egon ziren gurekin, eta obra interesgarri eta divertigarria segurazki. Horrez gain, gaur, Kukaik, joan den igandean Victoria Eugenian aurkeztu zuen Nui Illa, ikusteko aukera ere izango da Bilbon, Arriagan. Aipatu genuen, Sarrionandiaren olerki batzuk dituela oinarri, lanek, eta oso lan politia da. Eta gainera justu atzo, Sarrionandiaren bideo bat ikusteko aukera izan genuen, bere liburu berria aurkezten zuena, gauzak direna balira. Beraz, beste aukera bat lan ederrau ikusteko. Horrez gain, gaurko ere, aukeran konpainiak, biz hitza aurkeztuko du diman, eta horrez gain gaur bakarrik ez, asteburu osoan zehar arituko dira? Uste dut ez dela gaur. Gaur Maurizia naz ikuskizuna. Maurizia, begira, honik uste nuen bizitza zela gaur. Bide batez agortu egingo dugu, sorpresatxea genuen hemen gordeta baino, Edu Muruamendiaraz, ongietorri bigarren kafera. Kaixo, arratsaldeon. Boligrafo atera eta segi adi bester bat eskapatzen bazego. Nastuko gara. Zuzendu barko gaituzu. Beraz, Mauriziaren emanaldia aukeran konpainiaren eskutik diman, eta abenduaren 5 hor bai, sopelan. Sopelan gaude, kurtsio aretoan,
bizitzarekin. Gero aztertuko dugu bizitza Edu Muromenderiazekin, baina baditugu biharko ere hainbat proposamen, oia? Bai, bihar Simplicissimus kabareta ikusteko aukera izango da Zumarragan, 8 eta 4 eta abenduaren 5 larunbatean arratsaldeko 7 Usurben egongo dira. Horrez gain, joan den astean hemen izan genuen La Pulga, bere azken lanaren inguruan aritzeko, Gorria lan honi buruz aritu ginen, eta beste hainbat gauzari buruz ere, eta gaur egongo dira Astigarragan, eta bihar Basaurin arratsaldeko 7. Horrez gain, Zaldi Urdinak ere badauka bere biratxo asteburu honetan, bihar Gaztestenan egongo dira Donostian arratsaldeko 7 eta larunbatean Zizur Nagusian, Nafarroan arratsaldeko 8. Ostiralerako beste proposamen bat, irabazi Jon Plazaolaren lan hau, Etxarrian anazen ikusteko aukera egongo da arratsaldeko 7 eta igandean berriz Sopelan 7. Horrez gain, Arnasartu nahi baduzu, musika pixkat igoko dugu, jana, hasi zara. Jarrek musika pixkat. Zenbat kafe hartu dituzu gaur? Bat ere ez? Bakizu ni ez naiz oso kafezali. Badut nik bigarren kafeko lantalde bat ere kafetero ez den hau. Maite ditut ala ere ez pentsa. Happy, spinning, clapping, laughing, dancing. Hori dena egingo genuke guk ere ez da? Bai, claro. Dana. Vale. Yuri etzegoen adita ez da kontrolatu zean duen hitzak. Adi, hon behar dago, Yuri. Clapping, laughing, dancing... Zer gehi esan du? Spinning. Hostakit, baino. Bueno, oiana, segi lasai. Arnaz hartu bali maduzu, segi lasai. Hartu dut. Andoni Mutiloaren Esnatu naiz, kabareta hau ere, Poltsiko antzerkian aurkeztu zana, eta orain bere biratxo egiten ari dena, honek ere asteburu honetan zehar emanaldi ezberdinak ditu. Gaur, Muskizen egongo da, bihar seguran, eta larun batean Ezkio itsason. Beraz, ikusten da, jendia badabilela alde batetik bestera. Larumaterako futbolistok, Zuaitz Gurrutxagarekin Azkoitien atxaldeko 7 eta igandean berriz, Ikimilikliklik, Gernika Lumon egongo da atxaldeko 5. Eta maitzeko zubi edo jaiegun hauek tartean ere baditugunez, datorren aste artean ez dok 3 Euskal Herriko musikaren historia musikatu hori edo mutrikun egongo da 6, tartean teatroakena, eta asteazkenean ere, hasi dira ematen du gauzak eta mugitzen egunero, eta asteazkenean erradikalak ginen, Deustuko udaltegian izango da arratsaldeko 7. Asteazkenak ere gehitu behar dizkiogu, arte eszenikoak gozatzeko, asteko agenda horri. Aipatu ditugu ikusteko daudenak, eta ikusteko dauden horien artean, batzuetan edo batean behintzat murgiluko gara, dagoeneko aurkeztu dizuegun pertsonaiarekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Girontan aurkeztuko dugu ba. Edu Muruamendiaraz, Bergara, dantzari, koreografo eta aukeran dantza konpainiaren sortzailea. Txikitatik erakutsi zuen bere dantzarako grina. Bere oinarrizko formakuntza dantza tradizionala da. 18 urterekin Donostiako eskola dantza taldean sartu zen, eta han eman zituen ondorengo urteak, nazioarte, naiz estatuan bidaiatuz. Euskal dantzaren arloan sari ezberdina jaso zituen 1984, 85 eta 86 urteetan. Gipuzkoar aurreskuko eta dantza solteko Euskadiko txapelduna izan zelarik. Txapelketetan egindako lan bikainaz gain, asko izan dira egindako lan ezberdinak. Donostiako zinemaldiko dantzari ofiziala izan da hainbat urtetan. Kepa Junkera, Oreka Teixa musikariekin edota Euskadiko Gazte Orkestrarekin elkarlanean aritu da. Carlos Saura zinegile ospetsuaren Iberia filmean parte hartu zuen. Lucia Lakarra edota Igor Jebrarekin eszenatokia partekatu du. Baita Crystal Fightersekin ere. Mila 1987an aukeran dantza konpainia sortu zuen. Dantza tradizionalaren eta garaikidearen mestizajean oinarritzen dena. Horretarako, zenbaitetan musika eta dantzara tradizionalaren erritmo bizia hausten dute, pausoak mantxotuz edota deseraikiz.
Konpainiaren lanen artean honakoak ditugu. Sutargi, izena duen guztia omen da, Bideak, Gernika, Mihise gaineko dantza, Jaialai, Burnia, Geltokia, Fusioak, Maurizia, aukeran 20 urte, edota Biz hitza. Lan hauetaz gain, hezitzaile gisa ere aritzen da Edu hainbat dantza eskolatan irakasle. Euskal Herriko herri naiz atzerriko dantza eskoletan. Esate baterako, Pariseko eskualdeko kontserbatorioan ere aritu izan da. Horrez gain, dantzaren sentsibilizaziorako hainbat proiektu bultzatu eta zuzentzen ditu Urnietako Sarobe arte eszenikoen gunearekin elkarkidetzan. Gaur Euskararen nazioarteko eguna izanik eta aukeran konpainiako azken lanak gaiarekin harreman zuzena duenez gurera ekarri dugu, honi buruz eta bere ibilbideari buruz hitz egiteko. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Edu Muruamendiaraz. Ongi etorri, bai, arratsaldeon. Eskerrik asko. Gelditu naiz fiskatola, hainbeste historia guztiarekin da, gelditu naiz fiskat harritua horregatik nagoela. Baina egia, ez? Bai, egia da, baina ez dakizula hainbeste gauzin dizunik. Bai, egin dituzu. Azken finean, nabaritzen da, ez dezula zera konturatzen, zenba gauza egin dituzun zure bizitzan da. Ona, zure bizitza propioak harritu zaitu. Bai. Ez nekilako hainbeste gauza. Zure ispilu profesionalaren aurrean jarri zaitu. Bai, eskertzen duzu. Lehenengo galdera nik egin ohi dut, kafezale bakarra ni naizelako, eta horrela gokitzen zaidalako, saio hontan eta kafe hutsa deritzon tarte hontan arte eszenikoen protagonistak gurera ekartzen ditugu eta galdetzen diegu, baina nik erantzuna badakit kasu hontan, dagoeneko kafea ere hartu dolako Edu gurekin, kafezalea zara, bai ala ez, hori izaten da galdera. Kafezalea naizen, azkenengo balada hontan, bai, hasi nintzen, ez dakit konfinamentu ondoren, o konfinamentuan hasi nintzen kafe hartzen, eta bai, baina hartzen ditu dana Amerikan, la pixkaturra gehiagorekin, baina lehen nintzen igual teia geloako gauzak eta poleok eta ez dakiz zer, baina gero hasi nintzen ez dakiz zergatik konfinamentuan. Bai, dagoen kafe hartzen. Badago beraz, involuzio mota hau. Ikusten un jendeak kafea utzi eta infusietara murgiltzen dara, ez? Ni alderantziz ez dakit, igual gerriz buelta mango dio, ez dakit, oantxe olako gauza dira. Ez que 2020 hontan dena bat. Bai, espero deta berre, lehen bukatzen dan, eta batian izango izute hasi naizela tiaren, eta olako infusioekin. Bueno, Edu, komentatu dugu Biz hitza lana, horrekin zabiltzatela orain ere, eta zuen sinopsian jartzen du ez, Fernando Aire Salvator Urepeleko artzainak esan zuela, herria da gorputza, hizkuntza bihotza. Bai. Nola kontatzen da, Euskara Batuaren historia kontatu nahi izan omen duzuelan honetan, nola gorputza, bai, hori da. Bai, oso zaila izen da. Eskerrak horratzetik ero atzian, ero aurrian dagoela beti segipaia. Eta beraren eskerre oso gidoi polita inzigun. Eta eskerra berari hau atera da aurreraka. Historia da oindala 2018an, atera zen posibilidad hau ateratzeko, aurreraka ateratzeko, ez? Eta ni garbinekan nahi nola Xabi gidoia egitea, porque pentsatzen den bera dela pertsona egokiena hau kontatzeko. Berak onartu zuen erronka txiki hori, berantzako oso txikien eretako ondia, baina berantzako oso txikia, eta kriston gidoia egin zigun. Bialdu zigun gidoia meren bidez, irakurre genuen, esan nun, Xabi, hau da, marabila bada. Ze momentu batean, 5 o 6 o 7 horritan, zelan dezun, kristona, india zegoen ikuskizuna. Bai, Bai. Segertatzen da, gero hori aurrera eraman behar dezula. Eta hori zen erronka, hori zen nundikan nora. Osea, oso garbizekan, Xabi, zen nahizun kontatzea, nola kontatzen dan hizkuntza bat, konkretuki nola sortzen dan hizkuntza bat, edozein hizkuntza, baina gero konkretuki euskeraz nundikan zijoan, euskalkiak, berak garbizekan, ze euskalki nahi zitun erakuste ikuskizunean, ze gertatu zen euskalkierarekin gero, eztabaida txiki bat egon zela, bere garaian, denak euskeraz egiten genula, baina pixkata atazko egon zen hor, eta erabaki potente bat hartu zen, o dena bideratu Euskara Batura, ero bestela Euskara desagertuko zian, segurazki, porque bakoitza bere erara jungo zen, da
Eta hori izan historia guztia kontatu behar genula. Karo, baina hori, dantzaren bidez, oso zaila izen da. Niretako oso zaila izen da. Baina bai, beste lan desberdin egin deula baita ere, ez? Barrutikan atara ditugun sentimentu pila bat izen dira ikuskizun honetan. Eta, bueno, usten dut, gero berarekin hitz egin ondoren, usten dut asmatu deula berak nahizula, berak kontatzen zigun guztia nahiko ondo ero atera degula estenatokira. Bueno, hau badakizu, azken finan lan talde badela, kriston lan talde badagola. Erronka nahi genuen baita ere zerbait ezberdin egitea, eta horretarako, bueno, musika behar genuen. Eta musika, esan genuen, bueno, oinarte, aukeran egia 20 urte inditu, trajektoria bilbide luze badaka, badaki nungean oso ausartak eta nungean oso komodu dantzatzen, gure burrujan oso ondo ginean, ez nahi genuen zerbait ezberdin egitea, eta horretarako, bueno, Aitor Etxeberriarekin kontaktu jarri ginen, da prez egon zen hau, bueno, aurrera eramateko. Karo, ze gertatzen da, igual Aitorrek beste konzeptu badakala musikaldetikan. Eta, klaro, oso konzeptual, oso musika, oso gu bintzan nire nagoen oso ohitua horregarako ritmotan dantzatzia, ez? Eta horregatik beste erronka poli bat izen delako, eta, bueno, esten daite mandaldia ematen diola, bueno, beste punto desberdina, ez? Era musika zuzenean jotzen du, esaten deten bezala ikuskizuna beti biziri dagoela, beti desberdina izango dela, ikuskizuna desberdina dielako, musika, bueno, segun ze egoeran dagoen musikoak joko ditu akorde batzuk, beste batzuk, eta, bueno, eta dantzaria baita ere, azken finean, laneko espektakulo bada, ez? Segun ze sensazio dakan zurele alboan dagoen dantzaria, segurezki gauza desberdinak aterako dira, eta horregatikan ikuskizun hau niretako azkena, hau hitza, desberdina da besteekin. Besteak dira koreografia korrelak egin behar ditugu, eta hau da, como, desberdina. Askatasun gehiago da improvisazio. Bai, eta azken finean, larun batien dantzatu diku 5 dantzari, baina urrengo emanaldian beste 5 dantzari dantzatu dezakete. Beraz, desberdina izango da. Orduan, bueno, beti biziri dago. Erronka polita, usten eta aurrera eman degula, bintxat, hor gauko posi gaude. Eta bai, eskerrak eman behar diete lan taldean, da orduan jende guztiari ez, eta usten dut Xabik asmatu zula bere garaian, da Aitorbe baita ere asmatu zula, eta bueno, baita ere dantzariak hor gaudela, eta jende atzeko jende guztia. Eta zuk izan dezuna oso zaila da, gorputzaren bidez, hizkuntzaren bat ero aurkeztia, usten eta asmatu degula. Bai, Arkaitzkanuk ere behin galdera bat dantzari bati hemen luzatu zionez, berarentzat hitz bidez gauzak adieraztea, bueno, bera hortan ohitua dagoela, baina gorputzarekin nola adierazi, eta are gehiago hizkuntza baten historia, ez, gorputzarekin. Eta gero bakoitza, zuek ikusten dezuten emanaldia, eta segura eski zuen iritsia desberdina diela, eta bakoitzak aterako dula bere, eta hori, bueno, hori polipolita da, ez? Baina bai, usten dut nahiko garbi ikusten dila pauta, pero pausuak, nola, berak garbi dazka. Gainera bazekin euskalkiak, berak aukeratzen ditu 4 euskalki multzoak jartzen ditu, ez? Bizkaikoa, Gipuzkoakoa, Iparraldekoa eta Arabakoa, baina eta bera badaki nundikan, ez? Herrialde bakoitzan euskalki pila daude. Baina berak bazekin zergatik nahizun. Igual Gipuzkoako nahizun, igual barruko euskalki hori. Berdeago dagoela, ez dakit, hortikan. Bizkaien basekin nahizula kostaldeko zerbait, porque itxaso, Kantauri itxasoak harreman asko dauka euskal kulturarekin, da horregatik bera badaki, garbi. Orduan, areaka jo ginen, orduan, esan edozein euskalkia baizik, eta nahizun handikon. Arabakoa berdin, Arabakoa nahizun, zergatik Araba, baina Riojako horko Arabako hortikan, gorrilla, ez dakizer, ardoa, berak, eta gero Iparraldekoa baita ere, euskalki pila badaude, baina, bueno, berak aukeratu zuen, berak ezaguna, erreministentziak, Europar erreministentziak zekala, eta, bueno, eta hori garbi zekala, estenatokian adierazteko kolorea jarri zituen. Eta koloriak. Orduan, Bizkaieran,
ze kolore jarriko zuen, me imagino que zuek botatzen zuet. Esan dizuet ere historiarekin, ze kolore jarriko. Gorrirun botago nuke, ez? Bizkaian gorrirun edo urdinerun, zertu daukat. Itxasoarekin, urdina. Claro, lehen zan dut Gipuzkoan, zan dizuet, berdea. Bai. Gorria esan dugu araba. Bai, ardoaren kolorea. Eta gero iparraldekoa, porque bere historia kontatzen zigun da supergarbi eta superondo, horia jartzen. Horia, bai. Eta gero denak batzeko jartzen du txuria. Gutzako euskara batua txuria da. Adosten du kolore guztik. Eta orduan... Biratu pixka mikrori goruntzi du. Hola, bako isaman utzi dizugu eta... Eta nahiko garbi utzi zigun, gure bintzat, eta osten dute jendiak ikusten duen emanaldia baita ere. Eta gero euskalki bakoitzak daka bere, hitzak jartzen ditu, eta, gaizoak garbitzeko pixka bat, ez? Baina... Ni naiz zoiena dantzan aditua, eta pixkate lokaztian sartuko naizak aso, baina euskal dantzak edu badu euskalkitik zerbait alegia, badituzue, xuletino hartzen badugu, edo kaxarranka, edo arratiako dantzak, lurralde bakoitzak baditu bereak, ez? Hori ere izan da sortze lanean ardatzetako bat? Bai, noski. Gainera, behar genunana zan, azken finean, igual, ni ohituta nago, igual ikasten badet, txuberako dantza bat, azken finean, nerera bialtzen, nerera gana ekartzen dut, ez dakite, igual estiloa galtzen detela, ez? Nola dantzatzen dan bere... Orduan, gure lana izen zan hori, ez? Nahi genula nola dantzatzen zan lekuan bertan, beraz. Orduan, hango jendiarekin lan indegu. Hori gure gana ekartzeko eta bintzat beste puntu bat emateko. Orduan hori izen zan erronka gutzako. Azken finean, bai, gu bintzat dantzariak eta Bizkaiko dantzatzen ditugu, baina azken finean ikusten badezu, estruktura aldetikan, erostira aldetikan, igual nahiko eta desberdintasun asko daude. Eta hori izan gure erronka, bai? Orduan, Bizkaiara zen genuen, bai, igual kaxarrankaz, nola dantzatzen da, areak ajun behar dugu, hori ikasi behar dugu, nola nundikan da, xuberako da, hori izan, erronka eta hori zen da, eta, hori lan polita izan da, baina zaila. Bai. Eta estiloak aldatzea, gure estiloak, orduan, barneratu behar dituzu beste estilo batzu. Ni oso guztoren nago, bere estilolaekin, baina, alzaten izut, hau aldatu, hemendikan, erratraga mezoten dena, hori da. Baina, hor dago. Hemen teknikariak goraipatu eta gure etzearen oso zale garen ez oiana. Fitxa teknikoari biztazoa gota barko diogu, edu Murumendiarezek zuzendu duen lana, Ainhoa Hierbe izan da estena zuzendaria, aipatu dugu, Gidoia Xabi Epaiak egin duela, entzuten ari gara, beti da edozein aitzaki balekoa guretzat Aitor Etxeberriaren musika entzuteko. Argiztapen diseinua Carlos Solanok egin du, dantzariak Maier Murumendiaraz, Unai Balerdi, Unai Iraola, Naikari Sánchez, Uxue Sánchez, Claudia Talavera, Ane Etxeberria eta Daniel Serrano. Eta jantziak Oskar Armendarizek osatu ditu. Hemen, dantzariak noski garrantzitsuak, baina argiztapen jantzitegi lan hori ez? Nik esaten den bezala, lujo bada horrelako jendiarekin lanitea, eta azken finean horra agertzen dira izen batzuk, eta beti ikusten ditugunak, beti agertzen dienak, ez? Dantzariak kasu hontan, baina bai jendia, barruan jende importantea eta niretako oso garrantziko. Jantziak egin ditu Oskar Armendarizek, dara magula azkenengo ez dakiz ematu urte eta berarekin lan iten, eta usten dut asmatu dula, ziro, ikuskizun hontan jantziekin, beti asmatzen du, baina usten dut ikuskizun hontan oso jantzi minimalistak egin ditu, baina oso egokiak, bakoitza bere zanaietan oso ondo jarrita da. Carlosek, bere azken finean, ikuskizun bada, importantzia asko ematen diogu argiei, bentsat aukeran beti eukidu horrelako eta kriston lana inditu, bai argiekin, da bai bideoarekin, porque bideo botatzen ditugu batzutan, eta berak asmatu dituen gauza guztik. Orduan, beraz, bai, dantzariak agertzen dira estena tokian, baina gero atzian jende asko behar da horrelako emanaldi bat, horrelako ikuskizun bat prestatzeko. Esan duzu lan hau besteekin alderatuta desberdina dela, aurrekoetan adian koreografien kontuan, nik hori jakin nahiko nuke pixkat. Nola izan da lana Aitor musikari eta dantzarien artean? Askatasun osoa dute ikuskizunean bertan? Improvisazioa normalian pauta batzu daude, eta movimentuak
bueno, ez da, bakoitzak bere movimentua, osea, ja barneratzen ari dira, eta bueno, gaur dantzatzen badezuzuk, bueno, gutxi gora bera badakizin behar dezun. Dantzatzen badu beste zeo zer aterako du. Horregatik handa, ez? Baina gero pauta batzu segitzen ditugu, denak elkarrekin segitzeko, hombre, azken finean. Bueno, baina bai, sobre todo lehenengo 15 minutuak nahiko desberdina dira eta bakoitzaren barruko atera behar dezula, hori da hizkuntzaren sorkuntza nundikan, orduan hori da bakoitzaren historia, ez? Badakit lau bokaletan oinarrituta dagoela historia gogu, harri larri, zerri berri, horrek, eta hortikan bakoitzaren aberse ateratzen nik, esaten maizut, hoien aberse ingo diazun arekin, igual, hori nigo esango dit beste historia. Bakoitzaren historia, ez? Eta musika bajartzen dizu. Eta atera. Uste dut, artearen sortze improvisatuan badaudela, kaso entzuleak, olako aurriritziak izan ditzake, eta improvisazioa utxetik agertzen den zerbait bezala ulertu da eta gaizki ulertu da. Jazz musika improvisazioa da. Bueno, ez, jazz musikan musikari guztiak harmonia eta oinarriaren barruan daude, ez da? Improvisazioa esaten deuna, bueno, improvisazioa dingo da, mendikatatzen manaiz, eta ez dakizin, hori da, improvisazioa. Baina bentsat hor... Bertsolariak ere improvisatzen du, baina landu ditu herrima batzuk, neurri batzuk. Osa, astien zehar kriston lanak, hor nubila sartzen ditugu, beraz, improvisazio entre komillas ez dena. Baina bai, baina gauzak, segurazki, larun batean ikusiko ditugunak eta horrengo bastien ikusiko ditugunak, igual, desberdina dira. Ze polita, ze bizirik. Horregatik, ikuskizunak bizirik dagoelako. Eta hori, eta baita ere, musikaldetikan. Musikaldetikan, segun piano desberdina baldine bat. Osea, piano, deko ez dakit, deko la bestia, ez dakit, teklatua, gaur eguna dakatelako arrarua, olako ez dakit, eta oso polita da, base badaka, eta bakoitza digo. Eta batzutan, ohituta zaude, hemen momentu untan ja konpas badago jarria, eta igual kasualidade zuzeneko historia hortan ez dago konpas horri dogu, ja, ui, hau zer gertatu da, baina hori da, biziri dagoelako. Asko ari gara biz hitzari buruz, nik galdetu nahiko nizuk ere zure bizitzan, zuk zu dantzari izan zara, urte askoan, nola daramazu uste dut, 2009an utzi zeniola dantza egiteari okerrezpanago? Bueltatxo txikia egin zenuen, lehen urtean, dola bi urte. Aukeren 20 urten nolako zerbait egitea. Bueno, zuk esan dezun bezala, nire bizitza izan da beti dantza munduan, ni dantzaria naiz, eta usten de dantzaria hilgo naizela, porque dantzaria sentitzen naiz, bai? Baina, bueno, zuek esaten zuen bezala, bizitzak gauza aldaketa asko dazka. Eta bai, 2009an, aukera, bueno, ez dakit aukeran, esan nun, bueno, hemendikan aurreraka, ez dut igual ikuskizun parte hartuko, baina bai, beste era batea jongo naiz, o taldean, o ez dakit, atzetikan, da, bueno, horre, bere niesnekin zuzendariko historiak egiten, koreografo eta azken fina, koreografoa, ez dakit, koreografo izena, baina bai, poliki-polikinaka sortzen dituzu gauzak, eta, bueno, zure erara sartzen dituzu, eta, bueno, beste mentalidad batekin juten naizela baina historietara. Ondo dago, pertsona bat ulertzen dula dantzarei ulertzen diozu, ez? Usten dut hori garrantzitua dela, eta, bueno, hortikan kostatu zitzaidan pila bat, koste. Niri gustatzen zait astena tokien egotia. Ni gaur emanaldi badakat, eta gustatuko litzai dantza egitea jutia, ez han kontrolatzeko. Azken finean da, nola kontrolatu behar duzu gauza pila, nola zaudeten dantzariak, nola da como historia. Eta esaten, bueno, dantzatzera juten naiz, dantzatzen dut, eta punto, egun bat gobeago, erotxarra gogiko dut, eta punto, pelota ez dago behiago. Baina, bueno, usten de beharrezko dela horrelako pertsona, bueno, perrotxoan atzien egotia, kanpotikan gauza desberdinak, ni beti desaten dena, kanpotikan gauzatxo bat ikusten da, eta borrutikan beste bat. Eta ikuskizunak, kanpotikan dia gauzatxo bat, baina barruan egoten den historia beste historia bat. Txiero desberdinak, hemen ezautzen dituz, eta dako mortekua, eromena da, ez? Eta nik uste entzuleari, ez dakit, pedagogia edo, baina, bueno, gauza batzuk azaltze aldera, batzutan gertatzen zaigu, ez, emanaldi batetik atera, eta esan, zoragarri, ze ondo aritu zareten. Eta artistarekin topatu, eta artistak berak esatea. Bai, guk ikaragarri sufritu dugu, ez gara eroso sentitu, ez zegoen kimikarik, lehengoan Xabi Zaberi horikin ere aritu ginen kimika horren inguruan, hori ere gerta daiteke, eta barruan beste emanaldi bat dago. Sensazioa desberdina dia, ez dute txalotu, porque beste herriatan, txalotu dute, hau izai gustatu ezer, porque dute txalotu, da historia desberdina dia, segizkin deten, da zuizea enteratu ze, osea, dia bakoitzak, eta hori oso polita da. Oso polita da historia.
Xabi Paia aipatu dugu, baina, bueno, hasieratik kolaborazio ezberdinak egin izan dituz, Garbi Losada, Kike Santiago, idazle asko. Bai, azken finean, bere garaian, esan genunean, urroda bat nahi genula ematia, nahi jende profesionalarekin lanin behar genuen, hori bestela gure pausua ez ginen aurrera kaguten, eta, bueno, eta urte hauetan jende askokin lanin dugu, eta denekin eman digutena, importante, bakoitzako bere historiak eman digute, eta bakoitzarekin lan gehiago egin ditugu gutxiago, baina eman didaten, eta nire nik ikasteko, eta taldeari o konpainari aldutasun bat sortzeko, eta profesional puntu hori lortzeko baita ere, goza bat izen da, bai zuzendera aldeatikan, bai musiko aldetikan, bai azken finean, zuek kontatu dezuen historia guztia, esaten dezu, zenba gauza eta ze jenderekin lan indegu, ze horre bat izen da. Gioia ekin digu Xabi baina egin ditugu, dena, unai, jente pila bat egon da gukin lan iten, orduan hori azken finean eskertzekoa da, eta, bueno, beti izaten dena, talde potentea bat behar dezula, emaitzak nahiko onak atatzeko. Ze polilla artisten arteko elkarrekintza. Bai, eta gero, hori, azken finan lan iten zu, idazle batekin, antzerkiko ez dakik zeinekin, musiko batekin, dantzari, historiak montatzen da, eta, emaitzak batzuk ezberdina dira, gizuta horrela da. Baina oso kontentu eta oso posik eta lujo bat izen da niretzako pertsonalki horrelako jendearekin lanitia. Bai. Zer ingo dugu, Jana? Karreko diogu hemen gure azken gonbidatu saltxero eta elektrikoaren galdera. Bueno, Edu, azaldu behar dizugu. Hemen aste batetik bestera, beste sorpresa bat, bueno, eta egon zai, gehiago daude, zango dira. Astero eskatzen diogu aurreko asteko gonbidatuari, dagokion gonbidatuari, aste hontakoari galdera bat egitea. Alegia, datorren ostegunean gurekin izango duguna, ez dakit nori izango den oraindik, baina dakigunean, Oianak esango dizu Edu, bidali guzu mesedez galdera bat honentzako. Eta horreko astean, gurekin izan genuenak ere bidali dizu galderatxo bat, eta hau da sorpresa. Berare dantzaria da, beste estilo batzutan aritutakoa, baina, bueno, entzun galdera. Edu, kaixo. Bueno, ni askoa naiz, asko Etxebarrieta Laseras La Pulga, flamenkoko dantzaria. Eta, bueno, flamenkoan purismoa dela eta ez dela, nire galdera da, ea zure lehenengo ikuskizunetan, pizkat euskal dantzak eta dantza garaikedea fusionatzerakoan eta nahasterakoan eta gauzakoiek, zelako harrera, zelako harrera auki zenuten lehenengo ikuskizunekin batez ere Euskal Herrian, baita ere purismoa dela eta ez dela. Hori alde batetik, hori lehenengo galdera. Zelako harrera dituzten ikuskizunak Euskal Herritik kanpo egiten dituzutenean, ea Euskal dantzak nola zelako harrera duten, eta azkenengo galdera, venga, hau utziko dugu horre rekamaran. Ea nola ikusten duzu kulturaren eta batez ere dantzaren egoera gaur egun, eta pizka bat hori uste du, galdera bat baino gehiago, baina bueno. Eta hoiek dira nire galdera. Vale, eskertzen dizut pila. Bueno, askoaren 3 galderetan egingo duguna da baia pasa. Kultura eta dantzaren egoera nahi gabere zeharka aztertuko dugu gaur. Beraz, purismoarena hor danba eman du, edo muro mandaria zen. Eman zidaten bere garaian baita ere, horregatikan, osea, galdera aproposa izan da. Bere garaian, ia zein itzanean, oindala, gauzak pixkat desberdintzen, olako kriston mogidak euken itun oindala 23 urte. Kritikak nik esaten detenean, kritika konstruktiboak gero mintzaz baldin badira ona dira, mintzak ikasteko, baina bere garaian zian oso kaina emazidaten pila bat. Asko erabiltzen dugu hemen hater kontzeptua, ez? Gorrototik edo min egin nahitik egiten diren kritikak, ez? Batzuk zekiten zein itzan, holako batzuk hitz egiten dute jakin gabe, ez? Eta hori min asko egiten dizu.
oso gezki pasau nintzen, bere garaietan asko, bueno, bai, porko oso sentikorra naiz, da gainera, bueno, gezki pasatzen nintzen, oain ja, bueno, gero eta urteak eman dit, ja, beste poso txiki bat, eta ja desberdinak ikusten ditu gauzak. Baina bai eman zidaten asko. Gero konturatu naiz urtea pasata gero, hoiek lehen kritikoak o kritikatzen zutenak, oaintxe igual gauzak nahiko parezido, nahiko igual, ero hortik handi joaztela, beraz, oain konturatzen naiz, igual hain gezki ez genula. Eta bizitzak buelta asko ematen ditu. Asko ematen ditu, eta oain konturatzen zea arrazoia, batzuk arrazoiak ematen diatela, baina, bueno, bai, eman zidaten asko, eta oso gezki paso nintzen. Baina, bueno, bigarren ja gogor. Bai, Euskal Herritik kanpo lan egitean Euskal Dantza edo nola. Euskal Dantza beti daka, usten dut Euskal Dantza daka bere, oso dantza bizuala da, oso indarrazkokoa, egiten ditugun, ni bintzate gustatzen zaien koreografia dira ikusleak ondo pasatzeko, beti kanpoan juten bagara musika aldetikan baita ere, bueno, beti juten gea oso alai eta ez dakit, gubitzat esperientziak asko ditugu eta harremanak eta, bueno, konturatu gea, gure dantzak badakatela zerbait. Azken finean dantza universala da, eta, bueno, gu juten gea gure dantzekin, baina usten deten honeak agertatzen dana berdina, etortzen bada norbait, azken finean dantza eta iristen zaizu. Eta, bueno, kontatu, ez dakit Manilan egon ginen, Manilan imaginatu, Euskal Dantza ez dakitela Euskal Herrian dagoen, baina hor egon ginen, da azken finean, bueno, universala nola dan, dantzak, eta gero ikusten badezu, igual, alaitasun gehiagorekin, o gutxiagorekin, gehiago iristen zaizu. Baina normalean, oso esperientziak oso politak ditugu hor kanpoan, eta, bueno, eta espero dut eukitia gehiago. Hori ziur, jakina. Begira, orain dela urte batzuetako elkarrizketa batean aipatu zenuen, mutil dantzarien arrobirik etzegoela, edo zu behintzat etzenuela topatu irakaskuntzan zen eman urteetan. Bai, asko, eta oandikan ez dakita inbesterako, igual gauzak aldatzen ari dira pixka bat, baina kostatzen zait, niri pertsonalki, ondikan mutilak eta euskal dantzetan sartzea, eta odantzan sartzea. Igual ikusten ditugu, igual ez dakitu hain, ez dakit internet gehiago daude, baina nik esaten detenan ere munduko kostatzen zaigu. Klasikoan, dantzan, eta ez dakit ondikan segitzen du betiko historia hori, que me imagino que segituko da, gero eta ez dakit, espero dut gero eta gutxiago, baina bai ondikan mantentzen da. Usten dute gaztientzako aukera pila badakatela, eta ni pertsonalki apostu egin behar dut erakartzeko jende, sobre todo mutiago gustoko aukitia dantza egitea, bentzaz hori da nere lana, ez? Eta bai ikusten dutela oandikan mutial falta, eta, bueno, ez dakit, ni beti animatzen den, nik esaten den ni mutia nahi, da super ondo pasatzen den, eta azken finean, bai, ez dakit, bai, eta ondikan esaten badiazu, hola, ni klaseak ematen ditu klaseak, eta ikusten ditu da, ez dakit zenbat diferentzia da dozen. Igual talde, 20 pertsonetako talde bat, 18 eskadira eta mutil. Eta hori nabaritzen da, pena ematen dit, baina, bueno, ez dakit, buelta emango diogu, bueno, eta bestela, bueno, gauza ezberdinak. Ez joango da aldatzen. Jakina, baina kostatzen da. Eta gero, nik esaten den, azken finean oso sakrifizio handiko ekintza bada, eta gustoko eko behar dezu. Nik bintzat umiei gusto hori, lortzen duten gustoko aukitea, eta hori lortzen badau, ja asko lortu dugu. Eta gero oso sakrifizioa handikoa da, eta bakarkako lana da, gero taldean ikusten ditugu, baina bai bakarkako lan potentean behar dezu, eta zure fizikoa zaindu behar dezu, eta gero eta gehiago eskatzen digute teknikoki, eta, bueno, orduan zaila da. Eta gero, zuek esaten dezuten bezala, ondikan dantza, ez dezu ikusten como, ni bezdiz, futbolista o pelotari, ez dezu ikusten dantzari bat, ez da jendientzako oso erakargarria, ez? Orduan, beti gaude, nire dut, ez dakit,
Messi bat, ezetia, ez da izein ezetia, baina... Ez daulako hainbesteko mitomania. Mitomania, claro, dantzariak genok badakau. Mitomaniak ez, baina bentsat badakau zein gustokoak. Baina, claro, beste gaztientzako, claro, ze ikusten duten, azken finean hori da, ez? Eta oso sale izan behar dezu, dantza... Jarraitze amorro bat izan. Baina, bueno, lan ingo dugu, hori lortzeko, eta aber lortzen dugu. Bai, ziur baiet. 18 urte zenituenean uste dute epaimai batiek, Pasaiko aurresku txapelketa batean, esan omentzizun sekulatzara dantzaria izango. Hola izan zan, Ni bera, etorri nintzen Bergaratik nator, ni Bergaran ikasi nun nire fandango tarinerinak, eta nire aurreskua, herriko aurreskua, azken euskalkia, bakoitza bere dantza dazka, eta ni etorri nintzen Pasaira, porque bere garaian txapelketetan ebiltzen ditzen fandango tarinean, baina aurresku mailan ez nekin zer zan hori. Eta etorri nintzen ere aurreskuarekin Boneaka Pasaira. Eta ez dakit bere garaian txapelketa zean jenden pila bat egoten ginen, pila bat eta gutxio, baina igual 50 pertsona batarako nun 40. Porque igual eta etorri zitzaian tipua izan horrela segitzen. Osea, Suiza eta... Hola, hola izan zian. Lasai, beha. Igual izan, ez dakit, bere garaini, olako kakaume bat, Bergaratik natorrez nekin zer zan mundu hori, eta gero bueltak ematen da, berai ez galdetu nun, ze behar da dantzari on bat ero hau irabazteko. Bueno, hau, neurri, Bueno, orduan nire erronka izan zen lortzea. Eta gerora topatu zea pertsona honekin? Baina ez dakit. Azken finan gero, eta bueno... Zu gogoratzen duzu, berak akaso zu ez. Zezan zidan, da nire ingurukoak ezautzen dut, eta Eta bueno, hor dago. Eta hori anekdota hor gelditu zan da, esan, bueno, beira, azken finan, bueno, denporak ematen dizu. Claro, buelta, buelta asko eta bizitzak buelta asko ematen dizulako. Baina hori anekdota bere garaian. Eta zure ustez dantzarion batek zer behar du? Dantzari hobe, niretako pasioa. Pasio ki behar dezu, gustoko auki behar dezu. Bintzat, iten dezun gauza, gustokoarekin, gustora, sentitzea zu bintzat. Eta gero azken fina, segun zein behar dezu, izen behar dezu, teknika aldetikan, ez dakiz zer, baina niretako hori importantia da. Osea, pasio egitea, o gustoko gauza bat egitea, eta hortikan gauza asko dakazu irabaziak. Eta gero, moldatu beharko dezu, zerbait, zer nahi dezu, honekin moldatu behar dezu, hau beste estetikoki ez dakiz zer. Baina, behintzat, gustokoa eta gero, bakoitza daka bere desberniak, zu dakazu ez dakiz barrutikan ni baino gehiago, eta igual landu behar dut. Baina, netako, gogo asko, porque oso... oso, gustokoa da dakazu, baina segun ze mailetan nahi zuen iristea, hor lan asko behar dezu. Eta, baina, bueno, nik guainen izango izut gustora nagoela. Bere garaian ez nekin lako zein behar nun nire bizitzarekin, eta azken fina, ni beste anekdo bat, niri amari izan nion, behira ama, ni hortaz bizi nahi dut. Karo, eta 18 urtekin hortan bizi behar dut, eta Euskadiko txapelketan ibiltzen zea, baina hori da nire erronka hortaz bizi nahi dut. Eta hortik handu, eta hori izan erronka, biziero bentsat, eta nire gustoko, banekin hori klarunekan, garbinekan, hori zala nire historia. Orduan nire bidea, Baina, klaro, bere garaian esan, hortaz bizi behar dezu dantzan, klaro, dantzan oin igual, dantza igual zerbait gehiago. Baina, bere garaian, ni oso ja, kosarra naizelako, nabaritzen da, eta hori izan. Eta, poliki, hemendikan, gero, txapelketa ez dakiz, klasiak ez dakiz, hartu ez dakiz, poliki, bide txo bat irekitzen da. Zuri ere galetu zizuen, eta zer gehiago, hor bazan emanaldi bat, Xabier Lizaso, Germán Ormazabal piano joleak, eta Andoni Egainak elkarrekin egin zutena, denek topatu zutelako bizitzan momenturen batean galdera hori. Ez nik piano jole izan nahi dut, nik idazle edo bertsoleria. Eta zer gehiago? Zuri ere egingo zizuen galdera hori. Zer gehiago ez? Ez baina galdetuko zizuela, alegia, dantza nahikoa espalitz bezala. Galdetuko zizuen askotan. Dantza ikasiko, dantza izan nahi duzu? Dantza ez da. Hori da. Ez que niretzako, nire bizimodu bada, niretako hori da. Orduan,
jendiak ez du ikusten, niretako dantza, ni dantzaria naiz, dantzaria ez da, ez da... Badirudi beste zerbaitek behar duela. Dantzaria ez, gero, arkitektua, bale. Orduan bai. Ez hori da, o zerbait berdin zait, baina dantzaria ez da, olako ondikane gure sozialiaren dantzaria izatia ez da, bueno, ba igual hor agertzen bat, baina ez da, baina, bueno, azken finean nik esatena poliki-polikineka hor zaude, eta, bueno, soinu asko atera gabe, eta hor zaude, eta poliki-polikineka. Baina hori da. Hori lortzen badu buelta ematia jendiari dantzaria zea, dantzaria zea, ez berdin izango da. Bueno, baina dantzariak egon badaude, eta ziur, gustatuko zaiela jakitea, nola egiten duzun dantzarien aukeraketa? Aber, probak egiten diran, edo beste modu batera iristen zaren dantzarien gana? Bai, azkenengo, bueno, haintxe aldaketa bat eduki dugu, konpainian da, jende berria sartu da, jende gaztia eta ilusioarekin da hori izaten nire aurrekin nahiko, gero ja landuko dugu, teknika eta hori landuko da. Ba, oin casting bat, bere garaian jarri genuen casting bat, baina izen zen desastre bat. Esan agertu ezer. Ez dakit, sare sozialetan, karo, gu oso zarragea eta igual bere garaian egin, oin sare sozialak kriston indarra dakate. Baina lehenko garaian ez da jarri genuen, egin genuen casting bat, egan lugako jendia. Esan apuntatu inor, horregun gelditu ginen, como, ze desastre, ez geha inor hemen mundu ontan. Eta, bueno, ja urtea pasata gero, eta urten esan genuen, bueno, ja normalian ikusten baditut pertsona batzuk hor juten naiz de berangana, eta, bueno, nire algoetan ezagun inorrola, eta, bueno, esan genuen casting bat jarriko dugu, aurten casting bat jarriko, eta apuntatu dira 15 pertsona. Bai. Eta bai, bueno, casting txiki bat egin dugu, azken finean, bueno, bakoitza zukointxe, niretako casting bada, casting batean nago. Beraz, bueno, a ber, ze dantza mote egiten dezun, azken fin esan euskal dantzakoan, nire nun dantzari bat, azken finean moldatu dezakegula, eta gainera ikuskizunak ez dira guk egiten dut ikuskizuna, bakoitza bere, bai? Beraz, bueno, bakoitza dantzatzen zuen bere estilora, eta gero ni proposaten nun, como 8 denporako movimento batzuk, a ber, nondikan zijoazten. Eta hori zen gure kastina, eta hortikan 3-4 pertsona hartu. Beraz, esan da, bueno, ondo. Oindala urte asko konparatuak, kriston diferentzia. Zorionak, aukeran berri hori lorturikoagatik. Bai. Bueno, poliki-poliki ari gara, Arratsaleko 6etara hurbiltzen eta laiztera agurtu beharko dugu Edu Muromendiaraz. Ari gara entzuten, Aberri Ilunaren poema, Xabier Leteren kantu erraldoi hau, eta badu beste bat zai gaurko saioa agurtzeko, biharko egunez, 10 urte betiko direlako, Letek utzi gintuela, eta Euskararen nazioarteko eguna den honetan, esango nuke Xabier Lete izan dela, gure hizkuntzari eta hizkuntzaren edapenari esparru askotan ekarpen ikaragarria egin dion gizona. Beraz, harentzat ere gure azkeneko minutuak izango ditugu, eta biharera hariko gara noski Leteren inguruan, baina Edu Muromendiaraz agurtu horretik azken galdera egin behar dizugu. Hau ohiko xamarra da, badakigu bizitzaren erakuste prozesu hontan, lantzez, egite prozesuan ari zaretela dagoeneko, emanaldiak eskaintzen ari zaretela, izango da, casting honetan sortu diren dantzari berriak bezala, proiektu berririk buruan, eta izango duzu zerbait esku artean. Bai, zuk esan dezun bezala, oso gogotsu nago, gauza berriak egiteko. Aurten izen da denentzako urte oso arrarua, datorren urtean pixkat aldatzen diran gauzak, asmoa da datorren urteko, ikan bizitzarekin segitzea, baina urrengo urtean 2022an aukerenek 25 urte egiten du. Beraz, ospatu behar dugu, esaten dena, baita. Zaki ze gertatuko da, zaki ze bertan bera, baina zerbait berezia behar dutela. Eta ez denai, aukeran 20 urteko ikuskizuna egitea, baizik eta ikuskizun potente bat egitea. Eta hori da, gure erronka 2022korako. Datorren urtean espero dugu, emanaldikin segitzea, baina gogoa daka berreskuratzeko zenbait ikuskizun bat hor dakatela buruan, lehen indako ikuskizun bat berriz ere, porque usten dut gure tako izen zela puntu inflexion bat eta urte asko pasatu direla, eta hori nahi dut datorren urtean antaratzea, eta hurrengorako bai ikuskizun berri bat, eta hor, jende, dantzeri aparte, jende alkartzen izen jende potentearekin gauza berri bat egiteko eta gauza desberdinak egiteko. Ze ona, ilusio eskatzen die dantzari, baina Edu Muromendiarazek badu ilusioa berarekin. Bai, oso geizki pasatu niz pertsonalki, porque denentzako egora oso zaila izen da, eta niretako baitere, eta oantxe
azkenengo bolada hontan bueltak ematen ari nizburuari, eta ez zuk esan didazuna, nahiko etorkizune begira igual ikusten dutela oso negatiboa naiz gainera. Ikusten dut, digo, bueno, segitu behar dut bideo hortatik, eta bueno, ematen dit indar gehiago segitzeko. Eutxi, indar horri, eta eskerrik asko Gor, bigarren kafea etortzeagatik. Eta konbidatu ni pastak ekarriko ditu. Bueno. Itza hartuta. Esan dezu, zutzako aukastin batzela, gaindituta. Oso, Bai. Eskerrik asko. Eta guk agurtzeko, aipatu bezala, leterekin agurtuko dugu. Gaurko saioa, negua hortxe dugu ateioka, baina negu hori ere ilusioz eta pasioz heldu nahiko dugu. Loratuko da gure bizitza negu hontan, 2020 garrena agurtzeko negu hontan, eta Oiana Maritorenari, ere, agor esan bara dugu, ostegunera arte. Datorren ostegunera arte. Eduri eskatuko dugu, alderatxo hori, datorren uste gazteko gonbidatuaren zat, astean zehar. Goiori, gu bihar saio berezia. Oso berezia. Twitchen atope izango gara, eduki mordoa daukago, Twitch maratoi antolatu du 3.000 Twitch egitasmoak, baina uste dut gure saioare 2 orduko maratoi bat izango dela, Nik ez dakit. Nola egingo dugun? Denborarekin zer, baina bizi-bizi. Eske Twitchen dena da bizi-bizi. Bai, beti izaten dugu hau nahiko kazetaritza geldoaren edo motelaren edo lasaiaren saioa badela, eta denbora zaritzen garela, baina bihar uste dut ez dugula inbeste denborarik izango gozetarako, eta gaur ere zaigu biharregian. Kafe hartuko dut, saioa aguantatzeko. Ez. Igual orduan errevoluzioak pasago zaizkigu. Eta gaur ere astirik ez dugu dagoeneko, gainean ditugu lankideak ariani heltzeko, beraz hor bigarren kafearen bestaldan izan zareten hoi, besarka da estua, bihar ostirala plazar baduzu, hemen izango gara arratsaldeko 4:00 aurrera oraindik geratzen zaio zatitxoa, Xabier Leteren neguaren zai kantu honi. Izan ondo, aio. Arnas gabe ibiltzeak arratsaldeko argi betera zentzu denak umiltzeak atxedenezko loa baitakar behin betirako hiltzeak arratsaldeko argi betera zentzu denak umiltzeak atxedenezko loa baitakar behin betirako hiltzeak. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.